garbituko dituzte lasai. Esan dut. Ikusten, hori baduzu gehiegizko pulkrotasun puntu hori, da? Bueno, izan daiteke. Bai, esan dut. Mankuerna batzuk partekatzeagatik edo TRX bat partekatzeagatik ez dela ezer pasatzen. Hombre, baina ez da atsegina ikustea izerdia hor dagoela. A ber, egia esan, ibiltari honetan eraikina izanik egunero desberatin, oraindik eta izen gutxi osan. Nik esan behar nuen, horren herri txikietatik pasatzen baldin bada eta horren jende gutxi bizi baldin bada hor, oso ezekin jaztela egongo. Hori aparte, hori guztia esan, no? Bueno, eta ere izerditan baldin badago ere, zu ere izerditzen, ez dakit. Baina nik ero garbitzen dut. Badut gai horrekin alako zera bat, pixka izerdituta dago, ni izerditan blai bizi naiz baita ere, hori ere akaso horregatik da, eta akaso nik horregatik ez dut hainbesteko iguina, ez diot hainbesteko iguinik izerdiari. Ez dakit edo kontaktu kirol batean ibili izan naizelako baitare inguruan, ez? Hau da, jokalariak blai daude, elkarrik utzen dira, ez da zer pasatzen. Niri pasa zaitik, kontaktu kirol baten da, eski izerditan dago, eta kontaktu kirol batera puntatu zara, ez dakit. Ez, badugu izerdiarekin ere, alako zera bat, ez dakit. Ez da, 3 eguneko izerdia, ez da garbia, baina dutxatzen duen baldin bazara zu ohikotasunean eta izerdi hori garbia da. Garbia edo, da. Beste egan duen arabera, Hori ere bai, oinatz, baina ulertzea jazuzuk zesan nahi du. Bai. Hau da, akaso gehiegizko iguin bat ere badauela hor, en fin. Bai, bueno. Bueno, ni bestela ere naiz joaten gimnasiora, ez da izerdi kontua da, ez naizela joaten, ez da erakargarria niretzat hori. Ni horrelakoetan etortzen zait burura beti, eta da bizi guztirako burbuinean gordeko dudan usain bat, eskolan edo institutuan edo gimnasia soinketako horrek petoak, horiek izaten zuten usaina. Claro, baina hori da, arazo bat da. Batxilergo edo DBH garaiko feromona eta hormona guztiak. Bueno, eta eskola kirolakoak ere... Biltzen dituen, bera da, zuko horri zerdi hori, eta inok ezpaitu garbitzen, arazo hor dago. Arazo ez da petoa, arazoa ez da izerditzea, arazoa da ez garbitzea. Bai, ados. Baina horregaitik esaten nuen, izerdian ere gimnasioan izerditzen naiz, baina gero makinak garbitzen ditut, horregaitik ere ematen dut toalla bat eta egoten da horrelako fris bat garbitzeko, baina badagoela jendea, eta jende asko da, gero erabilita gero, eta txarko handia egin eta gero makinak garbitzen ez dituena. Gehiago ninduen horretara, baina bueno, dena delakoak. Ulertzen dut. Jende zikina da gustatzen entzaizun orduan. Bai, orokorrean. Bai, bueno, Iker aipatu duzu, hasieran, oporrik ez duzula izan, eta imaginatzen dut asteburu, lanpetua izan duzula, asmatzen dudan. Mitoaroa ikusten egon zara. Eta lanean, noski. Eta estropadak, baja. Estropadak, claro, hemen lekeitiar eskaz bat. Eskasa ez. Eskasa bai, zehatzu estropadak jarraitu altzen dituen. Hombre, jarraitu nituen. Naiz irratetik. 26 urte eta gero izuntza edudak kontxara jarraitzeko. Ez, naiz irratetik. Eta bertati bertan ere ez dut uste, ez da? Ez, telebistatik ikusi nuen. Horregatik esaten dut, lekeitiar eskaz bat. Bueno, eta datorren asteburuan ezin kontxara joan, lana daukadalako? Horre entzuteko modu izango duzu. Hor derrigorrean ez da? Bai, derrigorrean, baina Iker, konta iguzu, nola kontxa eta nola mitoaroa? Mitoaroren nik gehiago nahi dut elkarbaratu oinatzekin, oinatzen ere bertan izan zen atzo. Ni larun batean, begira, egia, astutan nion. Begira, bakoitza egun batean. Akats teknikorik? Niri aurikularrak 2 aldiz itzali zitzaizkiden eta aldatu egin berri izan dituen. Begira. Zuk, oinatz? Ez, atzo ez. Dena bikain joan zen. Eta amaieran bideoa moztu egintzen. Esaten zuena 3. bat egon gozela. Moztu egintzela? Audioa moztu egintzen.
Ez dakit... Ez, hori propio... propio zen? Bai. Ba, uste genuen moztu Hor, gentzela. bazoden gauza batzuk nik uste dut propio gertatu zirela hor. Bai, eta gero, nik egin flipatu nuen zen, larunbateko nik etxetik ikusi nuen. Ez dakit, oinatzuk etxetik ikusi zenuen ezer. Ez, ni atzo dena, golpea. Ez dakit, telebista publikoa oso ondo QR-a mundu guztiari zabalduz, baina, bueno, en fin. Karo, hori izan zen, gina, esan duzu, zer izarete QR-a planoan sartzen? Nahi zuenak lortu zezakeen. Aber, ulertu dezagun, imaginatzen dut QR-a dela azaltzen duena hirugarren kotz. Sarrerako aurre salmenta edo nola ere, eta zozketan parte hartzeko aukera ere. Hori beste QR-a. Hori basoarena da. Hori da, baina esan nahi dut, darik izan dut, QR-ex, QR hori tapatuko alduzu edo, planotek etera, batek ez zuen hortan pentsatu. Baina, bueno, ez, mito horren ikustu dut, denokado zen garela sekulako ikuskizuna, ezta? Bai, hori daitza ez, ikuskizuna. Osa, kontzertu baina gero, ikuskizuna. Aktorea, sartzen ziren bestia, bueno. Netzako mitora baten ere musikal desente zegoen, baina honetan ja askoz musikal bat zen. Netzako etzen kontzertu bat. Eta ikuskizun bat. Nik aktorekin flipatu nuen pixka bat, asko gustatzen. Nuen ezagutzen June, Nogeiras. Eta sekulako aktore irutitzen, da nola kantatzen zuen ere, bai, Eta Josean Bengoetxea kantari entzutea ere, nahiko... Maltzetik zaukan hau, ez? Bueno, beha izen kantatzen, nik uste zapaltzen zula, nola, Gorka Pastor zen? Gorka Pastorrek, ez. Ez zapaltzen, hor pantalla jetxita momentu batean, nik uste zapaltzen aiziola. Nik entzun nuenean, eta piegunetan Josean bakarrik entzuten zen, Bai. Gorka Pastorrek gainera bere mikrofono bokoderarako bakarrik zeukan. Efektuko ahotserako zeukan, eta eta kaskoi eskerrak, adibidez, konturatzen zara, zetaken kontzertu batean, Pastorren bokoderrek ze presentzia duen. Hau da, zu ohiko plaza ireki batean entzuten jartzen baldin bazara, ez duzu akaso nabaritzen, hainbeste gauzen artean, eta soinuaren nolakotasunaren arabera, ez duzu akaso hainbeste apreziatzen, eta kaskoak intzen gauza batzuk esatu zula, eta ere bai. Bai, kaskoak alde ona oizen, gehiena. Betaurrekoekin mina ematen zuten. Hori, bazeuden beste gauza batzuk ez, sareterako, buruko presioa, batzumatzik gehiagizko zitzaion. Emozio puntu bat galdu zen ezaken publikoarena, ez? Baina, eta gero netzako, bat esan zuen, irisgarritasun kontuak direla eta, karo, entzumen arazoak baldin baitu norbaitek, ea zer, ez? Nola kuidatu hori. Baina, orokorrean ikusten dut esperientzia ona, batez ere jakin da nontzen eta bestetan zer izaten den hor kontzertu bat entzutea, eta gero ikuskizuna, kategoriakoa. Eta orain, San Mames. Orain San Mames. Bai. Horre, atzo ibili nintzen atekin hitz egiten, eta ea, karo, trilogia denez, eta ez, lotura dute, hiruko edo izango dute, hiru kontzertuek, lehengoak eta bigarrenak behintzat antzadan ez izan dute lotura, ez? Ea, hirugarrena, gero, ni adibidez, lehengoan eta... Esan du, hirugarrengoa zer izango den. Bai, baina hori, lehengoan eta bigarrenean naizen ez egonea zentzua duen hirugarrenara joatea, horren inguruan ibili ginen ez da baidan. Nik uste dut bakoitza bere aldetik ikusita. Gu egon ginen hitz egiten, claro, lehenengora eta bigarrenera joan da, hirugarrenera ere joan beharko genukela. Baina, ikusiko da. Niri datak, egin dit. Bai? Azkena Rock Festivalen datak dira. Begira. Eta lehen gorten esprestinek ere, gauza bera. Data hori, eta egin dit hor pixka bat baina, orain erabakiak hartu behar, eta horrela izaten da bizitzan, erabakiak hartu behar. Baina, Mameskoa nik ez da izango den. Distopikoa izango da. Ez izango den, ari naiz, azpiegitura ikuskizun, ikuspegi horret... Nik imaginatu dut peio, parakeira zeti botatzen. Ez dakit. Horrelako zerbait. Nik ja lehendabizikoa ikusita, esan nuen, tipo honi estaio bat emate baldin badiozu, eta estaio baten sarrerako aurrekontu guztia, salduko balu, Taylor Swiften eraztur, esan nahi dut, hori izango da maila, edo ez dakit zer, Coldplayen ez dakit zer. Eske Coldplayen ikuste dut jakin duela. Baina horretara esari dut eszenario mota eta bat beste, nik uste ja horretara iritsi dela. Eta ez dakit, ja faltako ditzake dekoratu pertsonalizatuago bat. Nola baiten sortzea, eraikitzea,
Beteko du San Mames? Hori da beste gauzetako bat. Bai. Nire galdera... Berrogeita mairu Bai. mila. Nire galdera beste bat da. Kantu berriak ekarriko ditu San Mamesera? Ze ahaztinen bira bukatu dela esan du. Bai. Hortaz, kantu berriekin izango da San Mamesekoa? Inkognita asko ditugu, Bueno, horiek guztiak argitza saiatuko naiz, gero 11:00 geratu naiz zara. Begira. Hortaz, ongi bidean, biharko jakingo ditugu. Galdera ikurru batzuk bentsat, jarriko dizkigu eta erantzunak ere tortzen dira. Bueno, bihar jarraituko dugu komentatzen beraz, zer kontatzen dizun Peio Erreparazek, eta ni behintzat gogotxu, jakiteko, hainbeste misterio eta hainbeste horrelako kontuak, bihar jakingo dugu. Hemen utziko dugu gaurkoa, goitzeko 8:00 joko dutelako 30 segundu barru, eta nahiko astelena dugulako oraindik ere berandu ibiltzeko. Beraz, Oinatz, Malen eta Iker, bihar arte. Bihar arte. Galdutako hitza, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus muget. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratara. Iraiak 8, alardeguna Hondarribian, aurten ere Jaizkibele konpainia gisa desfilatuko du. Bigarren urtez jarraian eta dagoeneko Kale Nagusirantz gerturatzen edo Gernika plaza inguruan izango dira. Bertan da Egoi Belategi lankidea. Egunon, zein da unenetako egora? Egunon, Pegi, egunon entzule guztia, batzuk esan bezala iraiaren 8 berri bat bazterkeriak markatutako alarde berri bat gaur Hondarribian, baina goizeko tenore honetan utzi dazu, aipamen nagusia Jaizkibel konpainia ere egiten. Parekidea den konpainia bakarra, Pegi, dagoeneko abian baita. Gernikako arbolaren inguruan gaude, geroxeo azalduko ditugu hemen izan diren, jarrera desegokiak edo ez direlako agertu, Pegi. Konpainia gehienak udal dekretuak agindu bezala, baina ongi iruditzen bazaizu, geroxo hitz egingo dugu horretaz, orain txertan protagonistak, Jaizkibelekin desfilatzen ari diren emakume eta gizon guztiak ditugulako. Segituan bertan egingo dugu aipamena eta badirudi albistea gaurkoa halakoa izango dela. Alarde baztertzaileko kideak ez dira Gernika plazan bertaratu. Eta aurreikuspen guztien arabera, François Bayruren gobernua bertan bera geldituko da gaur bertan Asamblea Nazionalak lehen ministro frantsesak eskaturiko konfiantza mozioa bozkatuko baitu. Honek 44.000 milioi euroko murrizketak iragarri ostean. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleok. Dagoeneko alderdi sozialistak, Frantzia intxumituak eta Rassemblemente Nazional alderdi ultraeskuindarrak konfiantza mozioaren aurkako botoa iragarri dute. Gehiengoa izango dute horren bestez, Bayru eta bere gobernua botatzeko. Hala ere, berritasuna Les Republicans taldeak osatzen duen eskuin republikanoa talde parlamentariotik etortzen da. Laurent Wauquiez taldeko buruak botoa askatasuna iragarri du. Ils auront une liberté de vote. Et je vais vous expliquer pourquoi. Depuis le début, dès que François Bayrou a annoncé ce vote de confiance, j'ai indiqué tout de suite qu'il n'y aurait pas... Eta Gazako genozidoan Israelek orduro ume bat hiltzen du Save the Children gobernuzkanpoko erakundearen arabera. Jadanik, 20.000 haur eraili ditu estatut sionistak. Bizirik daudenek hiltzeko arriskua une oro dute Save the Childrenek dioenez eta gosetea da horren mehatxurik larriena. 5 urtetik berako 132.000 aurrek goseagatik hiltzeko arrisku oso altua dute eta arrazoi horregatik hil direnetatik 138 umeak izan dira. Eta egun batzuetako atzerapenaren ostean Gazara botikak janaria eta elkartasuna daraman Global Sumut flotilla aurrera doa mundu osoko 100 bolondresekin. Bertara heldu aurretik Tunezen izan dute geldialdia. We are not heroes. We do not need heroes. What we need is organization, courage, solidarity, and we need to move fast because the Palestinian people called upon us to break the siege, to open a humanitarian corridor, and we are here at their service in solidarity.
Eta estuena izango da Leia Kontxako banderan gizonezkoen bigarren jardunaldia, zigor bat arteko denbora berarekin abiatuko baitira Zierbena eta Orio, nesketan Arraun Lagunak nagusitasunez aurreratu da. Kronometroak 3 segunduko tartea erakusten zuen, lehen jardunaldiaren amaieran Orio eta Zierbenaren artean oriotarren alde, baina oriotarrek estropada asterako jasotako zigor baten ondoren, ia denbora berean ekingo diote banderaren lehiari datorren igandean. Gorka Aranberria Orioko patroia entzungo du. Idan ez datizunen bandera hori jatea eta penalizazio idagazula, bizkat burua martxan azteia, salidago minutua falta zaizunen. Eta, bueno, ondo da jakitia, baina, zantzillo sartu hori maigura sartzeko izango zen, eta listo, onartu inberda, tragatu inberda, eta hortxe gaude. Nesketan Arraun Lagunak Donostiarrek erdi erabakita utzi dute bandera, itsaso zakarra olatuak edo alakoren bat beharko dituzte Tolosaldeak eta Oriok bandera lortu nahi badute. Nerea Perez Tolosaldeatik. Estropada oso ona indeula, gu baino gehiago izan dira, eta ez dago ez dut uste ez derrindeun nikola faiatu esateana, así que gehiago izan dira, eta ez dago gehiago. Eta hurrengo igandai bera, 10 segundu dira, egia da asko dala, baina gu saiatuko geha gure lana ondo iten da, aber suerte pixka dakaun. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dakinez bada nabarmentzeko jazorraren bat? Aparteko arazorik ez errepidetan pegi. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Astelen honetan eguraldi motela izateaz gain, temperaturen beherakada izango da protagonista. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna ia lurralde osoan, baina batez ere hodei hauek ugariagoak izango dira Kantabriar isurialdean, eta bertan euri txiki pixka bat ere izango da, bereziki ipar ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean eta Nafarro ipar partean. Ez askorik ez hala ere. Ego isurialdean aldiz, hodei dezente izanagatik bertan ateri egongo da, eta Araba eta Nafarro erdi eta egoan ostarteak ere izango dira. Arratsaldean antzeko joera errepikatuko da, zeruan hodei asko nagusituz, tarteka euri zaparradatxo ere matu beste izango da, berriz ere bereziki Kantabriar isurialdean, baina ez da bazertzen Araba eta Nafarro erdialdera euri pixka bat ere pasatzea. Haizeak iparraldetik joko duen guztian zehar, temperatura minimoek eta maksimoek bera ingo dute, baina maksimoen beherakada nabarmena izango da, leku askotan 8, 10 edo 12 gradu behera ingo dute, atzokoarekin alderatuz. Minimoak 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 18 eta 21 gradu bitartean, eta ego isurian 16 eta 25 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Herriberan. Jorraizpura teknikan Iraiak 8 da astelena. Informazioaren aria. Aipatu dugu aurten Jaizkibel konpainiak bigarren aldiz parte hartzen dabilela konpainia gisa, gogoan izan konpainia honek emakumea alardeko edozein postutan parte hartzea aldarrikatzen duela eta honi uko egiten diola ahosek antolaturiko alarde baztertzaileak. Honek emakumea soilik kantinera gisa onartzen du eta une honetan kale nagusian egon beharko luke orain Jaizkibel konpainiak. Egoi Belategi, egunon berriro ere. Egunon Pegi, egunon entzule guztiak, erabat asmatu duzu, kale nagusian gaude oraintxe bertan, Jaizkibel konpainiaren gandik 10 metrora, eta entzuten ari zarete zer nolako txalo zaparra da jasotzen ari diren konpainiako kide guztiak, zuk esan bezala, emakumeak eta gizonak berdintasunean onartzen dituen konpainia bakarra. Pegi, honitzetan sartuko nez, gaur goizean egon den egoera berez edo arraro horretan, baina utziazu esaten oraintzetan kale nagusian behintzat, tentsiorik edo ez gabiltzela ikusten ari. Naiz eta orain gora igotzen ari garen enean kale nagusian zehar, bai ikusten dela, jarrera ezberdinak, batzuk txaloka, beste batzuk keinu ikusirik egin gabe, baina keinurik egin gabe baita ere aurpegiarekin, eta utziazu gargoitzan gertatu den horretan sakontzen Pegi, egia esan informazioa zehatz-mehatz ezingo dizut eman, albiste bezala edo ere, aipatu behar dugulako, bota gaituztela Gernikako plazako txoko batetik, ni eta Maide Herriantzi Inaizeko eta Garako lankidea, zer dela eta bantzadenez, alarde baztertzailearen akreditazio periodistikoa ez genuelako. Betiko akreditazioa deitu dute beraiek, esan diegu bertan egoteko eskubidea genuela, baina esandakoa bota gaituzte. Kontua da, atzo, salbean parte hartu ostean aurreskura ez direla bertagatu, Pegi, alarde baztertzaileko kide gehienak, ekitaldi propio ere egin zuten eta gaur goizeko 5 herritarako bilera deitu dute. Bilera hori luzatu da edo, eta badakizu dekretuak zehatz-mehatz azaltzen duela. Horren zertan Pegi izalo zaparra handan hau da,
dagoeneko iristen ari delako Jaizkibel konpainia udaletxera. Baina gaur goizean esandakoa, 5 bilera bat izan dute, antza denez luzatu eginda, eta ez dute udal dekretu hori bete, ez direlako bertaratu baztertzaile diren konpainian gehienak. Soilik kantinerak mugimendu nahiko arraro eta aurrekari gabeko batean, euren haserrea agertu dute Jaizkibel konpainiatik, baina egun euritsu honetan ere zinko eusten ari diote berdintasuna aldarrikatzeko helburu horri, eta beraiekin batera pegi ongi iruditzen batez eta galdera gehiagorik ez baduzu momentuz, jarraituko dut beraiekin batera. Itxaron, une bat egoi mesedez, aipatuko dugu 2025 urteko alardearen berritasuna izan dela Jaizkibel konpainia lehen aldiz parte hartu duela, alarde bezperako mezan eta udalbatzak eskaintzen duen agurrean. Jaizkibeleko 3 ordezkariak beraiek babestera joan dira, bertaratuen txaloen artean sartu direlarik Elizara eta lehenik alarde baztertzaileko ordezkariak sartu dira Elizan irteeran, udalbatzak agurra dantzatzen du, aurten alarde baztertzaileko ordezkariek Eliza barruan itxoitea erabaki dute dantza bukatu artean eta hartan izan da Jaizkibel ekitadio bukatu denean berriz alarde baztertzaileko kideak Arma plazara joan dira eta ekitaldi propio egin dute. Hala ere, 2025 urteko zalaparta kale erabilera zehazten duen udal dekretuaren bueltan jaso da, alarde baztertzaileak helegitea jarri dio udal aginduari, hau bertan bera utzi eta Gernikako Arbola plazako konpainien kontzentrazioan Jaizkibelekin batera ez topatzeko. Epailek azkenean, baztertzaileak eginiko eskaera hau errefusatu egin dute eta aginduaren arabera esaten zenuna Jaizkibel goizeko 8 laurden gutxietan, heldu da Gernikako Arbola plazara, 8etan, kale nagusirantz irteteko, eta esan duzu, utxunea handia izan dela bereziki alarde baztertzailearen partetik, baina bitartean, nun egongo ziren, gainontzeko kideak. Pasaden urtean esaterako, Gernikako Arbola plazaren alboan dagoen supermerkatuko aparkalekua bete egin zuten, beste konpainia batzuk itzulika ibili ziren, etenik gabe, ikusi ahal izan duzu alarde baztertzaileko konpainiaren bat, egoi? Bai, pegi, ikusi ditugu, galdetu dugu, eta esango dugu egoera iazkoaren antzeko izan dela, behintzat talde txiki batzuekin, zeguk bai ikusi ditugula, pixkat inguruetan bueltak ematen horrela, talderik geldirik gizonenak kasunetan, ez dugu antzeman, baina egia da gaur bertakoentzako, Hondarribiarrentzako ere, egoera nahiko berriz ere, behitu, ari digut oraintxe bertan, udaltzengotik esaten ezin dugula Arma plazan sartu, ez duk hitzagatik akreditaziorik, nahiko ikaragarri izaten ari da guztia, gaur jasoten ari daren zentsura da pegi, baina bai, Hondarribiarrentzako ere nahiko egun berezi izaten ari da, hautsak urak arrotuta datoz, eta beraiek ere oso ongi ezakite zer gertatzen ari den, goizeko bilera horretan hitz egin denaz ere asko ez da zabaldu, edo asko ez digute zabaldu nahi izan, akaso garen edabidea garelako, baina bai pegi, behintzat albistea eta zehaztu aldizu dana da, Gernikako Arbolaren inguruan, hor jende gutxi zegoela. Eta baita ere... Salbu eta noski Jaizkibelekoak, ehunkalagun horiek hor genitulako. Eta ipatu genezake baita ere, baiaz, zalaparta, eragin zuela arrazoi honek, alarde baztertzaileko ordezkariekuko egin ziotelako, aurten bezala, kale erabilera zehazten duen udal dekretua ez jarraitzea. Garaian sortu zen haserre horregatik, zehazki, beste dinamika bat ere bada, guztion alardena, beraiek bai Jaizkibel eta bai alarde baztertzaileko kidek osatzen dute, eta proposatu dute nahi duen oro, goizeko 8 laurden gutxitan, Gernikako Arbola plazan elkartzeko, eta normaltasunezko, batasunezko irudi sustatzea. Horren lekuko izan zara ere, oi? Pegi, esango dugu, esan dizuan bezala jendea egon bat egon, leheno Gernikako Arbolaren inguruan ari nintzen bakezut bide horretan, konpainiak batzen diren bide horretan, baina esango nuke arrakastan diegirik ez duela eduki zera gure alardea taldeak egindako deialdia, asko zirelako bertan zauden herritarrak eta asko babesa ematen, baina bazirudien gehienak gehiago zeudela Jaizkibeleko babes hori emateko eta ez gure alardeak egindako deialdiari ziraka. Guzti horiekin gelditzen gara, eskarrik asko doi. Arte.
Goizeko 8:13 aurreikuspen guztien arabera, François Bayrouren gobernua bertan bera geldituko da gaur bertan. Asamblea Nazionalak lehen ministro frantsesak eskaturiko konfiantza mozioa bozkatuko du. Honek 44.000 milioi euroko murrizketak iragarri ostean. Sesioa arratsaldeko 3:00 hasiko da. Lehen ministroaren lehen hitzartzearen ostean alderdien txanda dator, eta bozketa hasi aurretik Bayruk hitza hartuko du berriro taldei erantzuteko. Dagoeneko alderdi sozialistak Frantzien txumituak ala Rassemblement Nacional alderdi ultraeskuindarrak konfidantza mozioaren aurkako boto iragarri dute, gehiengoa izango dute, honen bestez Bayru eta bere gobernua botatzeko. Hala ere, berritasuna Les Republicans taldeak osatzen duen eskuin errepublikanoa talde parlamentariotik heldu da. Laurent Wauquiez taldeko buruak boto askatasuna iragarri du. Ils auront une liberté de vote. Et je vais vous expliquer pourquoi. Depuis le début, dès que François Bayrou a annoncé ce vote de confiance, j'ai indiqué tout de suite qu'il n'y aurait pas de chèque en blanc des députés républicains. François Bayrou konfiantza mozioa galtzen badu, Emmanuel Macronek bi aukera dauzka. Lehen ministro berri hautatzea, ala hauteskunde legislatiboek deitza. Oraingoz lehen aukerak dauka pisu gehien. Laurent Wauquiez eskuindarrak Xavier Bertrand Sarkozyren ministroia proposatu du, lehen ministro izan dadin eta sozialistek kohabitazio aldarrikatu dute, parlamentuak hartuko lituzken erabakiak indartuz. Olivier Faure alderdi sozialistako idazkari nagusia da. Il y a une proposition sur la table. Elle permet bien sûr d'offrir un autre regard sur l'avenir et je pense que ça mérite effectivement d'être discuté. Et donc tant mieux si Laurent Wauquiez dit qu'il ne censurerait pas ce gouvernement. Gurean berriz, EAJ eta PSren gehiengoak Euskal Autonomia Erkidegoko ikasturte politikoa baldintzatuko duela dirudi. Ikasturte alderdien errondarekin hasi bada ere, Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak argi utzi du gobernua sustengatzen duten talde gehiengoa dutela eta herritarrek proposaturiko politikak babesten dituela. Ilaek 18an Imanol Pradalesen lehen politika orokorreko eztabaida izango da. Bertan zehaztuko da ikasturteko jarduna nolakoa izango den eta oposizioko alderdi politikoek exekutiboren buruarekin egin beharrak aipatuko dituzte ostiralean hasi zen bilera errondarekin. Eta testuinguru horretan Euskadin ezin dugu iparra galdu. Agertoki politikoan Euskadin dugun egonkortasuna zaintzea eta mantentzea da helburua. Horretarako nire konpromisoa da talde politikoei informazio eguneratua eskaintzea. Esan bezala bilera erronda ostiralean hasi zen Partido Popularra eta Sumar taldeekin. Gaur PSren txanda izango da eta asteartean Euskal Herria Bildu zein EAJarena. Orain artean gauzatu diren bilkura errondetan ez da inongo akordiorik egon. Are gehiago Aitor Estebanek iraganden astean berretsi zuen alde neurrian itxiko zituztela akordioak gehiengoan zeudela oroituz. La verdad es que hay una mayoría que sustenta a este gobierno que ha sido votada por la población de este país. Entonces parece que con las políticas públicas no parece que se esté tampoco una mayoría del país en desacuerdo. Politika orokorra eta ikasturteko erronkak zehaztuta urrengo zita garrantzitsua irailaren 25ean helduko da. Pentsiodunek aurkeztutako herri ekimen legegilea aintzat hartuko ote den eztabaidatuko da. 145.000 sinadura eskuratu arren ez da proposamenari buruzko eztabaidarik aurre ikusten dagoeneko EAJ zein PSek sustengatzen duten gobernuek ekimenaren aurkako irizpena ebatzi dute. Antzekoa gerta daiteke Euskal Autonomia Erkidegoan lanbidarteko gutxieneko soldata propioa ezartzeko herri ekimen legegilearekin. ELA, BSK, Steilas, Hiru eta Etxalde sindikatuek 138.000 sinadura eskuratu dituzte. Eta azkarre batziko diren bestelako bi eztabaidek euskara eta etxebizitzarekin lotura dute. EAJ zein PES Euskadiko Ezkerrak aurkezturiko hirigintza araudia aldatzeko premiazko legezko proposamena eztabaidatuko da eta euskara zein enplegu publikoarekin lotura duten beste bi lege proposamen, lehena EH Bildurena eta ondoren EAJarena. Azken honek ez dauka sozialisten sinadurarik. Exekutiboaren egin beharreko lanetan gardentasun legea dago ere Inigo Urkulluren gobernuak sinatutako proposamena da. Eta azkenik 25-26 ikasturtea Euskal Autonomia Erkidegoko estatusarena ere izan beharko luke. EAJ zein PSek abenduaren 31 Gernikako estatutua guztiz eskuordetua egotea adostu zuten. Oso zaila izango da ezarritako epemuga betetzea, bestalde diskrezio osoa dute EAJ, EH Bildu eta PSren estatusari buruzko negoziaketek. Hau nahikoa ez eta Espainiar estatuko politikak guztiz baldintzatu dezake azken eztabaida hau.
Arlo politikotik ere esango dugu, Alba Gartzia Sumar mugimenduko idazkari nagusiaren ustetan, buelta igarozenean Israelen aurka izandako mobilizazioak ez dira protesta hutsak, munduari bira ematen dioten duintasun keinuak baizik. Ikasturte politikoari hasiera emateko Bilbon egindako prentsaurrekoan Sumar mugimenduko idazkari nagusiak adierazi du protesta horietaz harro daudela Imanol Pradales lehendakariak, Elisabeta Etxanobe Bizkaiko aldu nagusiak edo Bingen Zupiria Lakuako segurtasuneko sailburuak erakutsitako gaitzespenaren aurrean. Hala, Garziak harrotasun eta eskerroneko mezua helarazi nahi izan die Global Sumuntz flotillako jendeari eta Bilbori buelta gelditzeagatik. Bestalde, Pradalesen gobernuaren epelkeria eta hitz onak salatu ditu. Zoritxarrez, lehendakariarekin bildu ondoren oso errealitate iluna ikusi dugu. Bere proiektua ez da ziurgabetasunaren aurrean blindatzea. Horretara, ohitzeko oinarriak ezartzea baizik. Egonkortasuna deitzen dio, baina konformismoa da. Eredugarritasuna deitzen dio, baina privilegioak dira betikoentzat. Informazioaren aria. Goizeko 8:19 direla, gaurko honetan ere, Gazan gertatzen dena nabarmendu beharra dugu. Genozidioan Israelek orduro ume bat hiltzen du, Save the Children gobernuz kanpoko erakundearen arabera, jadanik 20.000 haur erail ditu estatu sionistak. Israelen sarraskiak ez du etenik eta datuek hau berresten dute. Azken 23 hilabetetan egunero hiltzen dute palestinarrak eta zaurgarrien diren herritarrak kolpatzen ditu berezeki. Hala, Save the Childrenek esan du orduro hiltzen dela haur bat Gazan, bertako umen 2% zendu da, gainera, zuzeneko heriotzen erregistroko datuak dira eta zauritu baitare, ostone edo eta gaixotasun, zauriengatik ala gaixotasunengatik hildako datuak ere gehitu behar zaizkio. Hildako ume guztietatik 1000 inguru urtebete baino gazteagoak ziren, 42.000 zauritu ditu Israelek eta 21.000 bizi guztirako ezgaituak gelditu dira. Milaka desagertu eta hondakinen azpian harrapatuak ere beste horren beste daude. Bizirik daudenek hiltzeko arriskua unero dute, Save the Childrenek dioenez, eta gosetea da horren mehatxurik larriena. 5 umetik berako 132.000 aurrek goseteagatik hiltzeko arrisku altua dute eta arrazoi horregatik hil direnetatik 138 umeak izan dira. Eta aipatuko dugu, egun batzuetako atzerapenaren ostean, Gazara botikak janaria eta elkartasuna dramaten Global Sumud flotilla aurrera doa, mundu osoko 100 bolondresekin, bertara ailegatu aurretik, Tunezen egin dute geldialdia. Flotillako ordezkariek azken orduetan esan dutenez, munduko liderrek eta gobernuek egiten ez duena egitea dagoki eurei, privilegioak erabili genozidioaren aurrean ekiteko. Israelen blokeoa apurtu eta Gazara gizalaguntza sartzeko bidea zabaltzea dute asmoa. Gizarte zibiletik sortu eta doaitza bolondresek bultzatuta, Nazio Batuen erakundeak eta estatuek lortu ez dutena egitea dute helburu, planifikatutako gosetea eta genozidioa pairatzen ari direnei zuzenean laguntza humanitarioa eman. We are not heroes. We do not need heroes. What we need is organization, courage, solidarity, and we need to move fast because the Palestinian people called upon us to break the siege, to open a humanitarian corridor, and we are here at their service in solidarity. Aurrez bidalitako giza laguntzak gehiena Israelek du blokeatuta eta bere kontrolpean dauden banaketa puntuak trampa hutsak dira. Frankotiratzailek eta kontratista militarrek janari bila doazenak hiltzen dituzte indiskriminatuki. Genevatik Italiako zamaketariek mehatxu egin dute flotillakoekin 20 minuturo ez badute kontakturik Europa geldiaraziko dutela. Hala ontzietan doazenek espero dute eurei zerbait pasaz gero benetan giza laguntza iristeko korridorea albidetzea. Informazioaren aria. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala. Bi gizonezko atxilotu dituzte Zorrozaurreko pabiloi abandonatu batean gaua igarotzen ari zen emakume bati sexu erasoa egiteagatik. Salaketa irailaren batean egin zen, naiz eta emakumeak orduan azaldu zuen aurretik ere jazarpen egoerak jasan zituela.
Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez, salaketa jarri duen emakumeak ukituak egin zizkiotela saldu du, eta salaketa jarri aurretik eta ostera ere. Pasaden astelenean jasan zuen azken erasoa biktimak dioenez, ihes egitea lortu zuen eta poliziari deitu. Hauek iristean erasotzailetako bat atxilotu zuten eta epailearen esku utzi zuten. Bigarrena pasaden larunbatean arratsaldean atxilotu zuen ertzaintzak eta datozen orduetan epailearen aurretik pasako da. 51 urteko gizon bat atxilotu eta espetxeratu dute Gasteizen, bikotekide ohia hiriko parke batean bortxatzea gotzita. Erasotzailea sexu askatasunaren aurkako delitu bat egotzita atxilotu dute eta epailearen aurretik igarostean honek berehalako espetxeratzea agindu du. Goizeko 8 eta 23 nazioartera jo beharra dugu, aipamen txiki bat eginez, gaur goizeko 9:00, Pedro Sánchez, Espainiar Estatuko presidenteak, agerraldi instituzionala gauzatuko du, eta besteak beste, Gazaren baitako neurri zehatzak argitaratuko dituzte, eta hoien berri ere emango dute. Baina, hain zuzen, gerra piztu zenetik Errusiak egin duen aire erasorik handienara egin du, igandean, Ukrainako gobernuaren eraikina kolpatu du Moskuk besteak beste, guztira 800 dron eta misil jaurtita, gutxienez 5 lagun hil, eta Kiebez gain beste hiri nagusi batzuk ere izan dira helburu. Errusiako armadak esan du, bakarrik eraikin militarrak jo dituela. Kolpatutakoen artean gobernuaren eraikin zentrala dago, parlamentuaren alboan dagoena eta presidentearen eraikinetik gertu. Oso su hartu zuen behin misilek jota eta helikoptero bidez itzali behar izan dute. Ukrainiako lehen ministroak argitu du eraso horretan ez dela hildakorik egon. Guztira 810 dron eta 13.000 misil jaurtu ditu Errusiak Ukrainiara. Odesa, Zaporizhia, Kremtxuk edota Sumi hiritara ere iritsi dira lehergaiak. Errusiako armadako buruak esan du, helburu militarrak izan direla eta iradoki du Kiebeko gobernuaren eraikina albokaltea izan dela. Ukrainiak munduari arma gehiago eskatu dizkio eta Errusiako petroleo eta gasari isun gehiago jartzea eskatu du. Zelenskik esan du Macronekin hitz egingo duela datozen urratsak zehazteko. Eta nazioartetik ere, 2023 urteko abendutik armadaren eta paramilitarren arteko borrokak Sudan osoan suntsipena eragin du. Kordofan, herrialdean geldituta dago gatazka armatua eta herritarrak milioika desplazatu eta hildakoren artean botere borrokak eta interes geopolitikoak direla eta itxaropena galtzen ari dira. Eskualde zabala 3 estatu desberdinetan banatuta dago eta bere kokapenak bitaldeentzat funtsezkoa egiten du. Darfur RSF-ren mendebaldeko gotorlekua bereitzi egiten du armada paramilitarrak kanporatzea lortu duen ekialdeko eremuetatik, bereziki Khartoum ingurutik. Horregaitik armadak Kordofan kontrolatuz Darfur mendebaldeko eskualdea erasotzeko abia puntua izango luke RSF-ren erdigune estrategikoa. Paramilitarrek berriz Kordofan mantenduz Darfurreko feudoen defentsa aurreratua eraiki eta Sudango zatiketa sendotzen dute. Estrategia militar posibletatik harago biztanleriak mundu garaikideko krisi humanitario eta migraziorik larrien apairatzen du. Nazio Batuen azken estimazioen arabera 150.000 sudandar baino gehiago hil dira eta 13 milioi izan dira beren etxeak uztera behartuak. Horrez gain, herrialdeko 30 milioi pertsonak laguntza humanitarioa behar dute une honetan eta 8 milioi baino gehiago gose ziltzear daude. Kirol aria, naiz irratian. Kirol kontoi dagokienez, estuena izango da leia Kontxako banderan gizonezkoen bigarren jardunaldian, zigor bat tarteko denbora berarekin irtengo bai dira Zierbena eta Orio, nesketan Arraun Lagunak nagusitasunez aurreratu da. Jon Telleria. Kronometroak 3 segundoko tartea erakusten zuen lehen jardunaldiaren amaieran Orio eta Zierbenaren artean, Oriotarren alde, baina azken hauek estropada asterako jasotako zigor baten ondoren ia denbora berean ekingo diote banderaren lehiari datorren igandean. Idan ez datizunen bandera hori jatea eta penalizazioi dagazula, bizkat burua martxan azteia, salidako minutua falta zaizunen. Eta, ondo dago jakitea, baina,
zantzillo sartu hori maigura sartzeko izango zen, eta listo, onartu inberda, tragatu inberda, eta hortxe gaude. Gorka Aranberri Orioko patroia kexu zigorrarekin, baina bigarren igandera begira entzun genuen berehala, parez pare eta denbora berean bigarren jardunaldian azkarrena denarentzat izango da bandera. Eta 3 segunduko bentajakin jun balin baginan, ez dira bentajak. Dan aldeko eukitzia hobia izatea, baina zentesimetan gaudenen aurretik balin baginan atzetik izan dare, eta alaxe gaude, bigarrengo igandea opzioekin aldatzea, opzio realakin, eta bigarrengo iganden irabazteunak eramago bandera, eta aste honetan beste tuerkai beste buelta bat eman, eta urrengo iganden prestetorriko gehiago bandera bila. Emaitzarekin eta bigarren iganderako aukerekin pozik Urdax Antepara Zierbenako arraunlaria ere. Alde hori kudeatzea zaila da, ez dago kudeatzerik, estropada irabazi behar da bai edo bai, eta bueno, sinesteko astea, gustora entrenatzeko astea, osatzeko astea, eta datorren igandean dena emateko prest. Horrezko txandan, eta zergatik ez banderagatik lehian Bermeo ere izango da, 6 segundo eskexera izango baitu altxor preziatua, Inigo Larrinaga Bermeoko patroia. Gaurko helburu azkanen bisik urtet izan, ezta? Eta bueno, baki hau honek potente da bizela, baina 6 segundo ez da estropa dira bazitxe, ezta? Orduan gurrengo domekan irabazte urtengo, eta ia zaurteten da den. Arraun bigarren txandan egin duen Donostiarrak osatuko du ohorezko txanda. Nesketan Arraun lagunak Donostiarrek erdiera bakita utzi dute bandera, itxaso zakarra olatuak edo alakoren bat beharko dituzte Tolosaldeak eta Oriok bandera lortu nahi badute. Nerea Perez, Tolosaldea, Maider Etxaniz, Orio. Estropada oso ona indeula, gu baino gehiago izan dira, eta ez dago ez dituzte ez derrindeun nigola faiatu esateana, así que bueno, gehiago izan dira, eta ez dago gehiago. Eta hurrengo igandai bera, 10 segundu dira, egia da asko dala, baina bueno, gu saiatuko geha gure lana ondo iten da, aber suerte pixka dakaun. Gure helburua gaurkoa nagusia txartela lortia zen, bagenekin gure lan iten baldin genuen aukera asko genitula irabazteko, hortateagak, eta halaxen. Arraun lagunak ligan horren emaitza honak eman dizkion estrategia baliatu du hasieran egurra eta gero defenditu Joan Altzugarai. Oso determinatuak atera gira, bagenekien estropadak zati desberdinak izango zituela, ihlak babestuko gintuela hasieran, ontzi guztiak gutxi gora bera berdintxu, orduan gure salida betikoak egiten saiatu gira, ongi atera zaigu. Eta gero ihlatik atera eta pixkat aize gehiago izango genuela bagenekian, gestutu dugu. Eta gerozia bogatik bueltan berdina, eta azken 2 minutuak puskatzeko ginen, eta ongi atera zaigu. 10 minutu eta 29 segundoko denbora egin zuen Arraun lagunak, 10 segundo ingurura, Tolosaldea eta Orio eta Zumaia izango da horrezko txanda, osatzen 15 segundora amaitu baizuen lehen igandean. Eta lehenbiziko ordu laurdenean egindako akats batek hankaz gora jarri du, Atletiken plana, eta Bartzelona hoi bezain jator jarri da markagailuan. Maite Zubietak sartu du etxekoen gol bakarra, 51. minutuan. Maren Frantxesena, egunon? Egunon entzule eta egunon pegi, Bartzelonak ia aurkari guztien gainetik jarraitzen du, atzo egiaztatu behar izan zuen Atletikek ordu laurdeneko akats batek hankazgora jarri zituen talde zuri gorriaren asmoak partida luzea egin nahi baitzuen eta hoi bezain aurkari sutsuari aurrea hartzea albidetu zuen. Lehoiak gehiago hurbildu ziren, areara bigarren zatian Zubietak gol ikusgarri bat lortu zuenean, baina ez zuen emaitza makillatu ere egin. Atletikek galdu egin ditu Bartzelonarekin jokatu dituen azken 16 norgehiagokak eta 3 gol baino ez ditu sartu. 7 urte baino gehiago igaro dira bere azken garaipenetik, eta 2018ko otsailean mini estadin egintzen Lucia Garziaren gol batekin izan zen hau. Bestalde, Sansek ere partidua izan du eta ziurra zirudien garaipenak ies egin dio Gaizka Garitanoren Kadizen aurka Hipermotion Ligako 4. jardunaldian jokaturiko partidan. Neurketako lehen gola Zorigaiztoko jokaldi batean egin du Agotek bere artean eta bisitariak aurretik jarri dira horrela, markagailua parekatu duen gola aldiz Lander Astiazarena denek egin du ordu erdi geroago. Bigarren zatiko lehen aukeran Gorka Karrirak etxeko taldearen bigarrena egin du. Sansek aldea handitu du 57. minutuan Lebarbierrek egindako golarekin 3-1 handik 20 minutura
Tabatazek 3-2 jarri du markagailuan gol ikusgarria sartuta eta bukatzeko 79. minutuan Tabatazek berriro 3-3 egin du. Pilota kontuetan berriz, Legution Iker Larrazabali, Beñarrez Ustari 22-12 irabazieta gero, Jon Mariazkurrenak eta Javi Zabalak, Aitor Elordiren eta Jonander Albizuren aurka jokatuko dute CaixaBank Masterseko final aurreko heldu den ostiralean Nafarroarenan. Zabalak eta Mariazkurrena bigarrenak ez zuten irabazteko beharrik CaixaBank Masters txapelketako final aurrekoetara pasatzeko, sailkatuta zuden atzokoan, baina Legutioko Garaita udal pilotalekuan nagusitu dira Larrazabal eta Rezustari 22-12 irabazita. Nire partzelatik hasita ongi dominatu dut horratzean, Javik ere pelota oso onak utzi dizkit astintzeko eta dominatzeko, eta Javi ez da erredatu hor aurrean, egin behar zuen egin du, eta horrexegatik marka hori. Larrazabal eta Rezusta kanporatuta, Jaka eta Zabal eta sailkatu dira eta final aurrekoa Altura Imazen kontra jokatuko dute. Beste norgehiagoka Elordi Albixu eta Zabala Mariezkurrena bigarrenaren artekoa izango da. Eta Mats Pedersen txirrindulariak irabazi du Espainiako bueltako 15. etapa. Abeiga, Begadeo eta Monforte de Lemos artean 167,8 kilometroko ibilbiderekin jokatu dena. Danimarkako txirrindulariak bere lehen etapa irabazi du aurtengo edizioan 4 ordu 2 minutu eta 13 segunduko denbora eginda, batez beste 41,6 kilometro orduko abiaduran. Ondoren, Orluis Aular, venezuelarra eta Marco Frigo italiarra helmugaratu dira. Sailkapen nagusian bestalde Bingardek maillot gorriari eutsi dio eta Almeida 48 segundura du orain. Bidean zehar ordea, ugariak izan dira Israel Premiertek taldearen presentzia salatu eta errepidea mozteko saiakerak, Palestinaren aldeko zenbait taldek Galizian ere horretarako deialdiak egin baitituzte, aurrez Katalunian, Euskal Herrian edo Asturiasen bezala. Espainiako poliziak kaietako zenbaiten aurka jo du eta atxilotuak izan dira. Eskerrik asko, Malen. Eskerrik asko zuei. Goizeko 9:25 gutxi, zalantza izpirik gabe, asteburuko soinu banda ondorengoa izan da, 3 egunetatik 3 beteta eman beharrekoa mitoaroaren bigarren ikuskizunak, irailaren 5, 6 eta 7 bete, egonda ilunbe, eta irailaren 8 gaur bertan, albiste gehiago egon omengo dira. Mitoaroa 2 denarren espektakuluaren izena prekuela bat da berez Peiorre Baratzen Zetakek kasu honetan antolatu duena. Horrela azaldu du bere sare sozialetan eta beste behin ere ahozabalik utzi ditu bertaratutakoak. Aitziber Garmendi aktorea izan da espektakuluari hasiera ematearen arduraduna Palestinar herriaren aldeko aldarria eginez. Palestinar herriaren kontrako jarrera gaitzesten ez duena, ez da ongietorria izango familia honetan, akelarre honetan, templu honetan. Gora Palestina askatuta! Kontzertu osoan momentu baten ere gelditu ez den aldarria hau. 5 kapituluz osatutako showa izan da. Lurpeko austura, Fediaren oihartzuna, Aintzinakoen gotorlekura, Bekatu Zaharren konfesorea eta 15 minutuko atsedenaren ostean 5. Aritzen memoria. Azken kapitulu bati ere emankizunari amaiera emateko azken setioa izanekoa. Pantxoa eta Peioren lepoan hartu kantua abestu du ilunbe osoak kantuak 50 urte bete baditu. Eta hain zuzen, trilogia omen da mitoaroa, 2026ko ekainaren 20an borobilduko du Zetak bere obra, kasu honetan katedralean Samamesen, eta gaur bertan izango dugu honen inguruko xehetasun gehiago, okerrez bagaude, goizeko 10:00 aurrera. Hortan bihurtua, mendetan da mendetan, zingi
Euskotrenek jakinarazten du. Bizikontzako estropadak Euskotrenekin. Tren zerbitzu bereziak zure traineru gustukoena anima dezazun. Ahaztu autoa, mugitu trenez. Ordutegiak webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2:00, Eli Pagolak eta Andoni Rekondok gidatuta, kontatzera noazu, Naiz Irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailari ateak zabaltzeko momentua. Gurekin dauzkagu bueltan Garbine Biurrun magistratu eta Ekina Torra Sagasti kazetari eta filosofoa. Egunon. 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 Bueno, Garbine, zer modu joan da udako etenaldia? Lehen aldiz gaurkoan berriro bueltan hemen informazioaren arian. Bai, ongi joan da, opor txiki batzuk egin nituen hasieran eta gero ja Tolosan egon naiz, etxean, lasai, lanak aurreratzen ere bai, baina era lasaiean, eta, abuztuan lana egiten dan moduan, ez da, nik lana egin dut, baina beste modu batean, beste ritmo batean, eta herria ere oso lasai, oso ondo egonda. Beraz, primeran joan da, eta indarrez hasigea berriz ikasturte berri hau, ez da, eta pozik zuekin egoteagatik, eta pozik dena bere tokian, eta lagun guztiak bere tokian aurkitzeagatik. Beraz, eskerrak berriz ere aukera emateagatik hemen egoteko, eta aurrera. Gure pozpozik gaude zure hemen gurekin zaudelako, Ekine, zuri udaz ez dizut galdetuko, pasan astean hemen izan zinelako, asteburaz galdetuko dizut. Bai, esango dizuet aurikularrak kaskoak bere tokian ditu dela, eta kasi kaskoekin lo egin behar izan dudala, atzo mitoararen azken txampan izan nintzen, eta gaur egunare alaxe hasi dut,
aurikularrak ondo josita buruari, eta Garmine postutzen naiz, biok ere astelenetako geure tokian gaudelako, plazer bat, beste behin ere. Hori da, berdin niretzat. Festa giroan hasiko dugu gaurko analisi maila, naiz eta bazterkeria bere egin duen jai batez hitz egingo dugun. Gaur, irailak 8 da, alardea eguna Hondarribian. Eta urten Jaizkibel konpainia bigarren aldiz parte hartzen dabil konpainia gisa, 2025 urteko alardearen berritasuna izan da Jaizkibel konpainiak, lehen aldiz parte hartu duela, alarde bezperako mezan eta udalbatzak eskaintzen duen agurrean, hain zuzen, esango dugu baita ere, 2025 urte honetako alardeko lehenbiziko albiste izan dela, alarde baztertzaileko ordezkariak ez direla, udal dekretuak ebatzitako orduan bertaratu Gernikako Arbola plazan, baizik eta soilik kantinera batzuk egon omen dira, besterik ez, emango ditugu horri buruzko xetasun gehiago, baina alarde bezperako meza eta udal batzak eskaintzen duen agurra ere aipatuko dugu, bertan izan delako Jaizkibel lehenengo aldiz. Jaizkibeleko 3 ordezkariek beraiek babestera joan diren bertaratuen txaloen artean sartu dira elizara, lehenik alarde baztertzaileko ordezkariak elizan sartu dira. Irteeran udalbatzak agurra dantzatzen du, aurten alarde baztertzaileko ordezkariek eliza barruan itxarotea erabaki dute dantza bukatu arte. Hartan izan dira Jaizkibel ekitaldi hau bukatu denean, alarde baztertzaileko kideak Arma plazara joan eta ekitaldi propioa egin dute. Hala ere, 2025 urteko alardeko zalaparta kale erabileraz ezten duen udal dekretuaren bueltan jaso da. Alarde baztertzaileak elegitea jarri dio udal aginduari, hau bertan bera utzi eta Gernikako Arbola plazako konpainien kontzentrazioan Jaizkibelekin batera ez topatzeko, epaileek baztertzaileek eginiko eskaera errefusatu dute eta dekretua bere horretan mantendu denez, bazkenean Egoi Belategirekin aipatu digulen goizeko 5:00 bilera bat egon omen dela eta bilera horretan alarde baztertzaileko ordezkariak erabaki omen dute Gernikako Arbola plazako kontzentrazio horretan ez bertaratzea. Badirudi, beraz, pasaren urteko jazoera hori errepikatu egin dela, aipatu dugu aurrera pauso batzuk akaso Jaizkibelek irailak 7ko ekitaldietan parte hartu duelako lehen aldiz, baino egiari zor, festaren arima dena, festaren abia puntu hori, Gernika plazako topaketa hori eta abia puntu alardearen hasiera hori akaso apur bat kamuztua gelditu da, Ekine? Bueno, uste dut alardearen kontuarekin ez dakite dagoeneko analisi berritzaile bat nondik atera, egia da jatorrian baten batek hemen gertatzen ari dena da, hamarkada batzuk badira, emakumeek bere parte hartze eskubidea normaltasunez gauzatzea erabaki zutenetik, eta ohikoa den moduan, zoritxarrez, ez dugu ahaztuko, gizarte egituraz oraindik ere gizonen edo matxismoaren balioetan oinarritutako egitura batean bizi garela, gauzako betu dira noski baietz, beste toki askotan Euskal Herrian ditugun bizibaldintza, baina askoz ere bizibaldintza okerragoa dituzte emakumeek, behin hori esango dut, Hondarribian gertatzen ari dena politikoki onartezina da, eta arduragun politiko zuzenak badaude. Hemen emakumeek euren eskubidea gauzatzea erabaki zuten, duela berriz errepikatuko dut, nik 16 bat urte nituen, ez esango dut 14, zehatzago esan da, honezkero 43 urte ditut, nere gaztaro osoa, auzi honekin bueltaka igaro dut, balio feministak sustraituta izan ditu alako etxetik, eta gerora jarreraz, profesionalki, zein militantziaz, beraz, zer esan, hau onartzea, politikoki onartzea, batzuren ardurapean badago, eta azken batean,
Eta uste dut herri txiki bati begira jarrita, gizartean oroar gertatzen dena oso agerian geratzen dela. Eta da, emakumeok geure erabakiak hartzen ditugunean ezerosoak garela, besteak beste zalantzan jartzen dugulako egitura oso bat, egunerokoari lotutako egitura oso bat, botere eguneak zalantzan jarriaz, ezta? Desafiotzat hartua izan zen bere garaian eta halaxe jarraitzen du, pulsu bat da. Eta pulsu horretan, Palestinarekin gertatzen ari den bezalaxe, pulsu hori eustea garrantzitsua da, baten batzuek, botere gune horietan segitu nahi duten baten batzuk bintzat nolabait amore eman dezaten, eta galtzeko gehiago dutela ikus dezaten irabaztekoa baino. Uste dute puntu hori oso agerikoa dela. Eta orain gertatu dena, bueno, beste behin ere, iesean, ez da? Ez dute onartzen, emakumek osatutako konpainia bat euren aurretik desfilatzen pasatzea. Azpitik nahi dutelako eta gainetik pasatzea delako ezarretako balioa. Asko izango dira, AOPK, etxean, Hondarribiatik kanpo, bestelako iritzi badutenak, baina ez badiozu aurre egiten, eta horren parte baldin bazara, Bilboko alkateari entzun genion, ez da, jarrera inzibikoak. Zer da jarrera inzibiko bat? Eskubideak urratzen dituena. Hau bai dela jarrera inzibiko bat, zure herriko emakumeak bazterrean, irainpean eta erosopean dauzkasunean, ez? Ez Palestinaren aldeko ikurrekin Euskal Herritik pasabarko ez lukeen itzuli bati nolabait aldarrekapena muturren aurrean jartzea, ez da. Hain justu, Nora Ferreira, Jaizkibel konpainiako kapitainak esan du, 8 gutxitako elkarretaratze horretan, kontzentrazio horretan, emakumea baztertzen dutenek nahiago dutela ez ospatu, behar den bezala ospatu, baino entzungo ditu hitz horiek. Bueno, gaur hemen gaude Mekako Arbolan, espero genuena pasada, gaudegu betetzen gure dekretua, noski, hemen gaude, sortzea aterako gera, kale nagusira igotzera. Bueno, beraiek ez daude, espero genuen ez egotea, argi dago nahiago dutela alardea ez ospatu ez, ospatu behar den bezala gure ondoan egon baino. Orduan gu elegante bezala igoko gero dugu kale nagusia, beteko dugu dekretua, ondo pasako dugu. Dekretua, aipatzen da, azken aste hauetako hitzgakoa izan da, elegitea gontzelako eta kautelazko neurriak ere eskatu zirelako. Zalantza sortu zitzaidan, albiste honen berri izatean, Garbina, eta laguntza juridikoa eskatu beharra dizut. Epailek errefusatu egin bai dutelako kautelazko neurri horiek aplikatzea. Demagun, epailek erabaki izan balute kautelazko neurri gisa alkatearen dekretua bertan behera uztea, dekreturik gabe zer gertatuko zen? Inorrek ez luke izango baimenikan kalera jotzeko? Bueno, nik ez dakit zehazki zen olako kautelazko neurriak eskatu ziran, baino segurena etzan izango dekretua bertan behera uztea, zeren eta hori azkenean da fondoari buruz pronunziamendu edo bazpena ematea. Eskatuko zuten seguruenik orduak aldatzea edo elkarretaratze hori Gernikako Arbola plazan ez dakiz 8 gutxi baino lehen izatearen ordez beste ordu batean izatea, ez dakit nolakoa zen. Beraz, izango zen, seguruenik detaile olako zehaztasunak eskatuko zituzten kautela neurriak moduan. Etzan izango bertan behera uztea zen eta esaten duezun moduan ezinezkoa izango litzateke zen eta hor araudi gutxieneko sikiera araudi bat behar da hori guztia antolatzeko eta batez ere egoera honetan, ez da, ez dakit ez dut irakurri ebazpena, baino pesatzen dut horrelako zerbait zala beraien alarde tradizionala edo baztertzailearen nahia edo eskaera edo borondatea zan ez elkarretaratzea batera, Jaizkibel konpainiarekin batera, ez da. Bueno, hori alde batetik eta bestetik zer esan, nik ja ez dakit zer gauza berririk esaten honi buruz, ez da. Bueno, alde batetik nik uste dut Jaizkibel konpainiak ondo egiten duela parte hartzen duenean ja ekitaldi guztietan, bueno, Elizakoa eztabaidagarria izan daiteke, baino printzipioz parte hartzea normaltasun osoz
hainbat urteetan aldarrikatu da moduan, eta alarde baztertzaileak oso gaizki egiten du, betidanikan egiten duenakin, eta baita ere ez errespetatuz araua adibidez gaur bertan, ezta? Eta aikinek aipatu ditu erantzukizun politikoak, eta nik uste du zuzenak daudela, nik beti defendatu izan dut berdintasun legea babestu eta apoiatu zuten alderdiak Eusko Legebiltzarrean, nun daude alderdi horiek, bueno, batzuk bai, badakigu, baino beste batzuk nun daude, nun egon dira urte luze hauetan, nun egon da Legebiltzarraren ordezkaritza nagusiena, nun dago Eusko Legebiltzarraren presidentea, nun dago Eusko Jaurlaritza, nun egon da, nun dago lehendakaria. Ez da nahikoa niretzat parlamentuaren delegatua edo ordezkari nagusia ararteko hor egotearekin, ez da nahikoa emakunde hor egotearekin ikuste dut goi mailako benetako ordezkaritza politikoa behar zan eta behar da oraindik Hondarribiako alardean, Jaizkibel konpainiaren ondoan berdintasuna defendatuz. Bestela alperrikakoak dira legeak, alperrikakoak dira pronunziamenduak eta abar. Esango dugu dagoeneko Jaizkibel konpainia goizeko desfilea amaitu berri duela, sainduara heldu berri da. Bertan dago Egoibelategi lankidea, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, ongi dakizuen nagoen, zainduan, oraintxe bertan, adierazpenak ematen Jaizkibel konpainia, lase egon horiek biltzeko ere lanean ari garelako. Esatea, Pei, bikain eta giro paregabean, joan dala, betiko oztopoak alde batera utzita hemen Hondarribian. Zinezunki garri izan da bereziki kale nagusian bera joan diren unea, aurpegi txar batzuk bai, baten bat ere bizkarra eman da, baina batez ere txaloak izan dira nagusitu direnak. Eta esan bezala, Jaizkibel konpainiak salatu duena da, alarde baztertzaileetako edo alarde baztertzaileeko konpainietatik, nahiago dutela, festarik ez edukitzea, bereiekin espazioak partekatzea, baino hortik ere azken ordukoa, duela 5-10 minutu, Gernikako Arbola plazatik berriz ere pasa garelako, eta bertan esan behar, oso jende gutxi zegoela, eta antza denez, hainbat konpainiak bertan behar zuten ordurako. Gero, ikusiko dugu, partekatzen ote dituzten espazioiek edo ez, baina hain zuzen ere Pegi gaiaz, hitz egiteko aukera izan dugu ere Jaizkibel konpainiako ordezkari batekin, Ane Garziarekin. Esatea, baliatu dugula tartetxo bat alardea desfilea abiatu baino lehen, zinez izango zelako bera ongi entzute, baina esan dako, Ane Garzia Jaizkibel konpainiako ordezkariarekin izan gara alardegunaren atzariko. Ane Garzia Jaizkibel konpainiako kidea da, egunon eta mila esker naiz irratiari tartetxo bat eskaintzagatik. Kaixo, egunon. Beste urte batez, irailaren 8 atorkigu, eta beste urte batez, tentsioarekin edo esango dugu, eta berdintasunik bermatu gabe herriko jai nagusian. Pasaden astean, aztertu beharreko hainbat kontu ikusi genituen, baina horietan sartu aurretik, zer modu zaudeten, galetu nahi dizudenik eta behin, egun handirako pres, zer moduz jundira jaiak orain arte? Alde batetik ondo ez, herriko jai batzuk direlako, eta herriko jai bautelako beti poza eta saltxa, baina bestalde egia esan nekatuta eta etxipen puntu batekin ere gaude, aurten ere beste behin ez dielako behar bezain besteko aurrera pausoak eman berdintasunaren bidean, eta pixka bat aurten zer gertatuko den oso ongi ezakigula. Berala sartuko gara emandako edo ez emandako urrats horietan, baita ere hainbatek afera judizializatzeko induten saiakeran, baina horren aurretik ere beti esaten da alardean atera behar dela, suposatzen duena ulertzeko. Zu zenbat urte ez atera zaran, tximeletak oraindik sentitze dituzu sabelean? Zaki tximeleta, poza bai ez. Nik 16 urte dara matzat, 16 urtea dut. 15 urterekin hasi nintzen ateratzen, eta egia esan, tximeletak agian neregatik ez, baina urtez urte inguruko geroz eta jende gehiago ateratzen da nerekin eta nere lagunekin, eta senideak eta batzen zaizkigu urtero, eta aldiro oso pozgarria da hori egia esan.
zelako sekulan erraza izan iraiaren 8 Jaizkibel konpainiarentzat, baina etengabe ari zarete azten, eta jada konpainia handien azarete. Zenbat kide zarete uneotan? Esan duzu, jende askok zuekin bat egiteko urratxe manduela. Bai, azken urteetan egia da asteburua izan edo astetartez izan zenbakiak aldatzen direla, baina esango nuke 800 eta 1000 artean ibili garela azken ez dakit, 4-5 urteetan, pandemiak urteak kendutan oski. Baina bai, hortxe ibili gara, eta pixka bat zenbaki hori egonkortu da ere bai. Beraz, oso konpainia handia gara, batzuetan oso zaila da elkarrekin jotzen segitzea, ze, zaila da, jende kopuruak koordinazioa zailtzen du, baina ia esan lortzen dugu elkarrekin pausua eramatea eta elkarrekin aurrera egitea, eta hori honetan pozgarria da. Zoragarria izango da, irailaren 8 batez, Jaizkibel konpainiarekin soilik egitarau aipatzen dugun urtea, gaur egun mantentzen den segregazioa gainditu denaren seinale, baina puntu horretatik urrun gaudela dirudi, eta gainera aurten, urak arrotuta datoz. Bi kontu nahi ditugu zurekin aztertu bereziki Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkarteak, jaien ibilbide eta ordutegia arautzen duen dekretua epaitegitara eraman duelako. Ez diete arrazoi eman, baina hala ere zuen haserrea piztu du. Zer gertatu da? Bai, azkenean iaztik, udalak dekretu bakarrean jaso zuen bai AOSek eta bai Jaizkibelek egindako eskaeren, hau da iraiak 8 begira egindako eskaeren ebazpena, ezta? Eta ebazpen horrek jasotzen du AOSek eta Jaizkibelek denbora tarte labur bat, pasako dutela espazio berean iraiak 8 goizaldean. Eta AOSek hori ez du egionez ikusi, iaz, ahalegin berezia egin zuten hori saiesteko, ez ziren agertu Gernikako arbola delako gunean, dela beraiek beti elkartzeko erabiltzen duten gunean, eta berez ez zuten ebazpena bete, eta aurten ebazpen horren kontra egin dute, hori epaitegira joz, eta atzera bota dute haien elegite hori. Guk bereziki larritzatzea datzen du beraiek epaitegitara jo izana, ze kautelazko neurriak eskatu zizkioten epaitegiari, hau da, udal ebazpenaren indarraldia behin-behinean eteteko eta kautelazko neurriak hartzeko. Horrek esan nahi zuen, epaitegiak hori onartu izan balu, bertan bera gera zitekeela udal dekretu horren indarraldia, eta beraz, herria festari gabe usteko aukera bazegoela, eta beraz, Jaizkibeletik argi esan nahi dugu, AOSek nahiago izan nahi duela, herria festari gabe utzi, emakumeekin, eta emakume hoien autoparekidea babesten duten, bestein bat herri kideekin, espazioa partekatu baino. Eta hori benetan larritzat jotzen dugu, ze alardea ez da AOSerena, ez eta autobaztertzaia babesten dutenena, alardea guztiona da, eta ez dago inoren esku herria hori gabe ustea. Mugimendu judizialak gora bera, festak aurrera darrai, baina galetu nahi dut baita ere, zer espero duzue gertatuko dela Gernikako Arbola plazan? Baina esan, aukera guztiak urtero zabalik daude ez. Ez dakigu, baliteke ez agertzea, edo baliteke beste ekimenen bat edo gauzatzea, ezin dugu aurre ikusi. Baina argi dugu ere jende askok ez duela begionez ikusten. Edo iaz behintzat, beraien lerroetako jendeak ere ez duela begionez ikusi hartutako bidea. Eta beraz, haiek ere jokoan badutela ere zerbait. Begiratu diazeiogun udalari ere, duela 2 urte harrera instituzionala egin zuelako alkateak, lehen aldiz, zuei esan nahi dut, udal dekretuan sartu zizueten, eta, oiko ibilbidea egin ere, aurten ordea ez da urrats berririk heldu, zergatik? Ia esan Jaizkibelentzat decepzio handi xamarra izan da hori, guk errespetatzen dugu udal dekretua eta bete egingo dugu, baina egia kritiko agertzen garela, ez delako aurrera pauso berririk eman, berdintasunaren bidean, eta udalak parekatzen gaituelako askotan autobaztertzailearekin. Guk
berdintasuna eta berdintasun legea bete dadila aldarrikatzen dugu, eta beraz uste dugu ez dela egokia gu berdintasuna ukatu eta urratzen duten autuekin parekatzea. Eta alde horretatik bai, pixka izan da, aurrera pauso berririk eman ez izana, bazirudien iaz aurrera pausoen bidean edo norabidea hartu zuela udalak, eta urtez urte nolabait aurrera pauso berriak emango zituela, iaz Gernikako arbolatik ateratzeko baimena eman zigun, eta Zapatero arratsaldean egitekoa ere, eta espero genuen urtez urte guri utzitako espazioak zabaltzea, eta eskatzen genituen gauzetan, erantzun handiagoa edo erantzun hobea izatea eta ez da hala izan. Beraz, alde horretatik udalarekiko kritiko agertzen gara, iruditzen zaigulako ezin dela parekatu gure aldarria, gure berdintasun aldarria eta autu baztertzailea. Galdera litzateke berdintasunaz ari garenean, ea posible den erdibide bat. Susmoa duzu udal gobernuak nolabait urrats txikiak eman nahi dituela, baina benetako helburura, benetako berdintasunera heldu gabe, alegia, nolabait bi aldeak pozik utzi nahiko dituela? Hori udalari galdetzeko galdera bat da, ez? Baina egia da egoera oso enkistatuta dagoela, oso zaila dela aurrera pausoak ematea. Azkenean, udal honek ere jaso duen oinordetza oso zaila dela. Autu baztertzaileak botere handia izan duela urtetan, eta azkenean guretzat oso txikia den edozein aurrera pausoren aurrean haiek ikusten dugunez, epaitegitara jotzen dutela, eta bar, benetan gure ikuspegitik horren larriak ez diren gauzen aurrean, hau da, 10-15 minutuz edo, uzut hori dela baztenak dioena, 10-15 minutuz gurekin espazioa partekatzea ez da gauza larri bat, eta are gehiago haiek itxuratu nahi dute herri banatu bat garela, ezin ikusi bat dagoela betiko alardearen eta jaizkibelen artean, eta realitatea da herritarren gehiengoak ez daukala arazorik espazioak partekatzearekin, eta horren froga da elkarrekin poteatzen dugula, eta parranda elkarrekin egiten dugula gero, eta herritarren gehiengoak ez duela arazorik horrekin. Eta argi dago haien idatzi eta komunikatuetan nolabait krispazioa eta tensioa areagotzeko autua egiten dutela, itxuratzeko benetan batera ezinak direla bi ikuspegiak eta ezinezkoa dela emakumeen parte hartzea alardean hori lortzea ez. Beraz hori ere hor dago. Eta amaitzeko herritarren gehiengo aipatu didazu, azken finean gatazkan gorabera elkarrekin feste egin, elkarrekin poteatzen duzuela, beraz. Jaizkibel konpainiako ordezkari bezala egin edizuan azkeneko galderaan eda zein den egun garrantzitsu honetan Hondarribiarrei helarazi nahi diezuen mezua. Guk aurrera segitzen dugula gure bidean, berdintasuna dela gure helburua, eta azkenean guk nahi dugula herri honetako emakumeek soldadu gixatera nahi badute aukera hori edukitzea, eta herritar guztiak elkarrekin ateratzea. Eta horretarako bidean, berdintasunerako bidean lanean segitzen dugula. Eta, geroz eta babes handiagoa duela Jaizkibelek, baina baita autu parekideak beste modu batzuetan, jende agian Jaizkibelea gertu datzen ez dena, baina geroz eta hobeto iruditzen zaiona ez aukera hori, emakumeek soldadu gisa parte hartzeko aukera, eta beraz, hori geldia ezina dela, eta naiz eta badagoen gutxiengo bat tentsioaren eta krispazioaren alde diharduena, guztiek keinu txikiak egingo bagenitu eta pixka bat autu parekidea benetan babestu, errezago izango dela denentzat elkarrekin laizter ospatzea jai hau. Bane Garzia Jaizkibel konpainiko kidea, mila esker, iraiaren 8 honetan Naiz Irratiaren deiari erantzuteagatik, segi gogor lan borroka horretan, eta batez ere segi ongi pasatzen herriko jaitan. Mila esker zuei. Ongi izan. Agur. Informazioaren aria, Naiz Irratia.
Goizeko 9:06, Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak agerraldia egiten dabil Moncloako jauregian Israelen aurkako neurriak iragartzeko. Salva Badiola, egunon? Egunon Peia eta egunon entzuleok, hori da zuk esan bezala zuzeneko emisioa jarriko dugu, minutu gutxiren bueltan aipatzea besterik ez gobernuko iturriak jakitera eman dutenez, koalizioko kideak, PSOE eta Sumar, Israelen aurkako hainbat neurri negoziatzen ari direla, astearteko ministroen kontseiluan onartzeko asmoarekin, eta horien xehetasunak ari da azaltzen Sánchez momentu honetan. Palestina. 9 acciones que me gustaría compartir con todos ustedes. La primera es la aprobación urgente de un Real Decreto Ley que consolide jurídicamente el embargo de armas a Israel que venimos aplicando ya de facto desde octubre del año 2023 y que establezca la prohibición legal y permanente de comprar y vender armamento, munición y equipamiento militar a Israel. En segundo lugar, junto con este embargo, la prohibición del tránsito por parte o por puertos españoles a todos los barcos que transporten combustibles destinados a las Fuerzas Armadas israelíes. La tercera, la denegación de entrada al espacio aéreo español a todas aquellas aeronaves de Estado que transporten material de defensa destinado a Israel. La cuarta, la prohibición de acceder a territorio español a todas aquellas personas que participen de forma directa en el genocidio, la violación de derechos humanos y los crímenes de guerra en la Franja de Gaza. La quinta es la prohibición de la importación de productos provenientes de los asentamientos ilegales en Gaza, en Cisjordania, con el objetivo de combatir estas ocupaciones, de frenar el desplazamiento forzoso de población palestina y mantener viva la solución de los dos estados. La sexta, con el mismo objetivo, será la limitación de los servicios consulares prestados a los ciudadanos españoles residentes en los asentamientos ilegales israelíes a la mínima asistencia legalmente obligatoria. La séptima, el refuerzo de nuestro apoyo a la autoridad palestina mediante un incremento, un aumento de nuestros efectivos en la misión de asistencia fronteriza que la Unión Europea tiene en Rafah y el establecimiento de nuevos proyectos de colaboración con la autoridad palestina en los ámbitos de agricultura, de seguridad alimentaria y de asistencia médica. La octava será la ampliación de nuestra contribución, de la contribución española a UNRWA, la Agencia de Naciones Unidas, encargada de la asistencia al pueblo gazatí, a unos 10 millones de euros adicionales. Y la novena, el aumento de la partida de ayuda humanitaria y cooperación para Gaza para alcanzar los 150 millones de euros el próximo año, en el año 2026. Estas 9 medidas en su conjunto se van a ejecutar de manera inmediata, sumándose a las muchas ya adoptadas por el Gobierno de España a lo largo de los últimos 2 años. Sabemos que todas estas medidas no van a bastar para frenar la invasión ni los crímenes de guerra, pero esperamos que sirvan para añadir presión sobre el primer ministro Netanyahu y su Gobierno para aliviar parte del sufrimiento que está padeciendo la población palestina y también para que el conjunto de la sociedad española sepa y sienta que ante uno de los episodios más infames del siglo XXI, su país, España, estuvo en el lado correcto de la historia. Goizeko 9:10 eta zehatz-mehatz jaso ditugu 9 neurri propio horiek, arma embargoa Israeli, portuetatik armak garraiatzen duten ontziak sartzeko debekua, baita ere hegazkinek Espainiar eremua zeharkatzeko debekua baldin eta defentsa materiala eramaten baldin badute, sarrera debekua baita ere, genozidoan parte hartzen duten pertsona propioi, debekua ezarriko diete okupaturiko eremuetan sortzen diren
elementuak edo objektuak edo produktuak importatzeari, baitare txoko hauetako kontsulatuen jarduna minimora murriztuko du Espainiar estatuak, baitare nabarmentzen dute ere, agintaritza palestinarrarekin kolaborazioa areagotuko dutela proiektu ezberdinen bitartez, edo eta baitare Rafako une honetan Espainiar defentsa indarrek duten misioko baliabideak ere areagotuko dituela iragarri du Pedro Sánchezek, baita ere 10 milioi euro gehiago UNRWAren misioarentzat edota laguntza humanitarioa, 150 milioi euro artean igoko du Espainiar estatuak. Azken orduko hau nabarmenduta, egunaren nondik norakoak ere helduko ditugu. Ireia Kamra, egunon? Egunon Peli eta egunon entzuleak, gaur irailaren 8 dugun honetan hauek dira gaurko aurreikuspenak. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasturtea ofizialki abiatu da, datuak ostiralean helarazi bazituzten ere. Politikan orain aipatu bezala Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea agerraldia egiten ari da Moncloa jauregian, Israelen aurkako neurriak iragartzen eta Moncloak eman du Espainiako gobernuko buruaren agerraldiaren berri. Bestalde, lehendakari Pradalesek bilera izango du arratsaldean PSErekin eta ondoren Anduezak egingo du agerraldia. Nafarroan gaur bilduko dira parlamentuko mahaia eta batzorde iraunkorra. Bestalde, Elkarrekin Donostiak eta San Bartolomeko herri plataformak prentsaurrekoa emango dute 11etan, Donostian eraiki nahi duten merkatalgunarekin lotutako baimenaren luzaperaren amaieraz. Ekonomia arloan pentsiodunek mobilizazioi berrekin diete eta eroskik eskolara itzultzera begira kontsumo ohiturei buruzko azterketa aurkeztuko du. Nazioarteko albistetan Gazako gatazkak jarraitzen du eta Frantzian Beiroren konfiantza mozioaren eztabaida hasikorra arratsaldeko 3etan. Norvegiako hauteskunde legegileak ere gaur ospatzen dira. Kirol albistetan hainbat kontu, Eibarrek Andorra jasoko du Ipuruan gaur gauean 8:30, bueltako atsedeen eguna da gaur, bera taldeak denboraldi berriko aurkezpena egingo du, eta horrez gain Eurobasket gizonezkoetan, Donostiako tenis irekea emakumezkoetan, eta emakumezkoen errugbi mundiala aipatzekoak. Azkenik kultura arloan Donostiako Elkar liburu dendan 10:30 aurkeztuko dute Esnatu ala hil saiakera Iñaki Lurrebasok idatzia. Bilboko ondare aretoan Pablo Ochoa de Oltzaren hormaren kontraerakusketa aurkeztuko dute 12etan, eta ordu berean boga jaialdiaren aurkezpena egingo da Donostiako Dabadaban. Horiek gaurko aurreikuspenak Peli. Ederto, guzti horiekin gelditzen gara. Eskerrik asko, Ireia. Zuei. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez badu nabarmentzeko jasorenen bat? Lasai ditugu errepideak Peli. Eguraldiren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Astelehen honetan eguraldi motela izateaz gain, temperaturen beherakada izango da protagonista. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna ia lurralde osoan, baina batez ere hodei hauek ugariagoak izango dira Kantabriar isurialdean, eta bertan euri txiki pixka bat ere izango da, bereziki ipar ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean eta Nafarro ipar partean. Ezer askorik ez hala ere. Hego isurialdean aldiz, hodei dezente izanagatik bertan ateri egongo da, eta Araba eta Nafarro erdi eta hegoan ostarteak ere izango dira. Arratsaldean antzeko joera errepikatuko da, zeruan hodei asko nagusituz, tarteka euri zaparradatxo ere batu beste izango da, berriz ere bereziki Kantabriar isurialdean, baina ez da bazertzen Araba eta Nafarro erdialdera euri pixka bat ere pasatzea. Haizeak iparraldetik joko du egun guztian zehar, temperatura minimoek eta maksimoek bera ingo dute, baina maksimoen beherakada nabarmena izango da, leku askotan 8, 10 edo 12 gradu behera ingo dute, atzokoarekin alderatuz, minimoak 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 18 eta 21 gradu bitartean, eta hego isurian 16 eta 25 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Aztu brum, egin pi. Beti garaiz pi. Atezate pi. Lanera brum. Ez, lanera brumez. Lanera ere egin pi. Pi, pi, pi. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera goaz jasangarria, kalitatezkoa eta pertsona guztientzat irisgarria den garraio publiko batekin. Eusko Jaurlaritza. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure bost abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria.
Goizeko 9:06 hemen jarraitzen dugu informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurrekin Atorra Sagasti eta Garbine Biurrunekin, eta 9:00 entzun dugu Pedro Sánchezek zer nolako neurriak ezarri dituen, Gazak bizi duen genozidaren aurrean, 9 neurri zehatz eta aipatuko ditugu, arma embargo Israelentzat, portu espainiarretatik defentsa materiala garraiatzen duten ontzi israeldarrentzako debekua, baita ere aire espazio espainiarretik hegazkinentzako debekua defentsa materiala eramaten baldin badute, baita ere pertsona zehatzen debekua, genozidioan parte hartu izan baldin badute, baita ere produktuak importatzeko debekua, produktu hauen jatorria Cisjordaniako eremu okupatuak baldin badira, kontsulatuetako jarduna minimoetara murriztea, okupaturiko kolonia hauetan, Cisjordania okupatuan, eta baita Rafan Espainiar Estatuak duen misioan baliabideak areagotzea, edota agintaritza palestinarrarekin kolaborazioa sustatzea, baita ere diruari dagozkion 2 neurri zehatza aipatu ditu Pedro Sánchezek, UNRWArentzat diru gehiago, 10 milioi euro gehiago urtean, eta baita ere laguntza humanitarioan propioki 150 milioi euroko gorakada ere iragarri du. Garbine, zer iruditzen zaizkizu neurri hauek? Bueno, hobe hori ezer baino. Lehendikane bazeude neurri batzuk hartuta, ez da, hain zuzen ere, zera armekin eta defentsarako eta gerrarako esateko hainbat materialarekin zera komerziatzeko debeku bat bazegoen, moztu gintzan, horre ikamika batzuk izan ziren, eztabaida bat izan zen, noraino zan benetako neurria edo noraino mantentzen zan, oraindik mantentzen ziren hainbat kontratuta bar. Beraz nik uste dut aurrera pauso bat badela, noski, neurri hauek garrantzizko neurriak dira, baina neurri sueltoak dira. Nik ez dakit zergatik ez dan mozten erabat harreman komertzial guztiak eta harreman diplomatiko guztiak Israelekin. Zergatik mantentzen dira beste harreman komertzial, arruntak, nolabait esateko, zergatik mantentzen dira harreman diplomatikoak genozidio bat egiten ari dan, eta Espainiako gobernuak horrela aipatzen du, ezta genozidioa egiten ari dan estatu batekin. Bueno, niretzat hori izan barko luke, horiek izan barko lukete benetako neurriak, behin betikoak, eta baita ere nik uste dut horrelako neurriak zabaldu beharko lirateke beste estatu batzuei, ezta? Adibidez, kontuan ardezagun zer gertatzen ari dan, eta orain lurrikararekin adibidez Afganistanen, ezta, emakumeekin eta bar. Eta gertatzen dana da gobernu honek esku batekin ematen duela, baino beste eskua poltsikun gordeta daukala, ez da erraza, nik ulertzen dut ez dala erraza, baino nik uste dut gehiago eskatu behar zaiola. Ekine? Bai, eta Garbinerekin bat, zer baino hobeto badela. Deigarri egiten zait, eta ekarpena egitaren, deigarri egiten ari zait, Sánchez pantailetan ikusten dugu, nola ari den agerraldi egiten, neurrien iragarpena egin berri du, eta zenolako jarraipena egiten dioten edabide ezberdinek iragarpen hauei, uste dute bereziki garrantzitsua dela, keinua bera ez da, Moncloatik, Espainiar Estatuko esan dezagun lehen ministro, Frantziako kasua aipatu dugu lehen, batzutan ahaztu egiten zaigu, hemen lehen ministroa Sánchez dela eta estatu burua monarka bat, baina tira, lehen ministro edo Espainiako gobernuko presidente, garrantzitsua behatzi neurri hauek iragartzea eta deigarri egiten ari zait, esate baterako telebista kate publiko Espainiarrean eten egin dutela, Silvia Intxaurondok eten egin du, bere zera, magazina, analisia eta tarte eman dio, garrantzi berezikoa, beste telebista kate publikoak ez dakit oso ondo zer dabiltzan, ze ikusita zenolako abarrotxa izan duen itzulia, hobeto esan da, Espainiar itzuliak Euskal Herrian izan duen protesta maila eta uste dute politikoki baten bat Eusko Alderdi Jeltzalea bereziki, ez dakit non kokatuko den orain Sánchezek hau iragarri eta gero giza eskubideen
urgentziasko berreskurapena Palestinarentzako eskatzerakoan zenolako valorazio politikoetan aritu den, ezta? Uste dute Alderdi Sozialistak posizioa markatu egingo duela, eta momentu honetan Espainiar estatuan dagoen giro ultrari nolabait parean jarriko zaiola Sánchez, ona da jokoan, eta pausu hau aurrera eramaraman. Euskal Herriari begira, bigarren puntua, interesgarria iruditu zaidana. Hemen okupatutako lurraldeetan ekoitzetako produktu edo horrekin zerikusia duen edo zerri nolabait atea iztea, ezta? Baita pertsonena, bai jardun ekonomikoa edo behintzat eratorri edo dagoen jario ekonomikoa eta gizabanakoa zein instituzionala eteten da. Uste dut Euskal Herritik kafek momentu honetan badaukala helduleku bat, ez dakit orain arte zein izan den zalantza, zein den burua ustea, baina uste dut argi eta garbi jartzen dela momentu honetan mai gainean. Jerusalem hiriburua ikusi dugu gaina egunotan, irudiak sare sozialetan badituzue, komunitate palestinarra, kristaua ze puntutan dagoen Jerusalemen, sionismoa oso oldartuta eta arrotuta dago, autobusetan sartuz, beirak hausiaz, eta ez dira okupatutako, ustez ofizialki okupatutako inguruak, bai ordea sozialki eta inkubritutako okupazioak nolabait esatearren, Nazio Batueken erakundeak bere momentuan hartutako erabaki kaskar edo larri honen ondotik, ezta? Beraz, Jerusalem hiriburua eta okupatutako lurrak lotuko dituen trenbidea eraikitzeko proiektua izan da, uste dut oso erraz dagoeneko halako proiektuekin eten, eta momentu honetan Netanyahu buru duen gobernu sionista deitu dezagun, supremazista, ultra, egiten ari den genozidioa nolabait geldiarazteko 20.000 aurren gorpuak dagoeneko mahai gainean daudela, ezta? Zer gehiago gertarazi behar da, ikusita nazioarteko ordezkariz betetako flotilla bat egerturatzen ari dela, ezta? Beren komunikazio bideoetan ikus daiteke, honezkero komunikazio eta euren norabide mapetan alterazio digitalak gertatzen ari direla, ezta? Hori susmoa izan daiteke, eraso edo jasarpen edo behintzat militarren esku geratzeko arriskuan egon daitezkela. Espainiar gobernuarekin batera interesgarria iruditu zen, Mexikoko gobernuak esate baterako flotillan dijoa zen aktivistei babes diplomatikoa ematea, ezta? Uste dut diplomatikoki muga jartzen hasita, dagoeneko gatazka ez dela ustez Israelek bere lurretan daraman jarduera bat, baizik eta beste gobernuekin honezkero talka zuzena izango duela. Zer eragin daukan honek? Belgikak beste hainbat pauso eman ditu, norbaitek ere eskatu du bere garaian Nazio Batuek edota Europako agintariek hartutako erabakiak atzera botatzeko, ezta? Israelen existentzia bera akaso zalantzan jartzeko parada aprobetxatu beharko litzateke egiten ari diren basakeria aintzat hartuta nolabait ordainarazteko eta guzti hau ezerezean ez geratzeko gu guztiongatik, Uste dute datorren historia zatian eragin zuzena izango duela honekin edo Palestinako desenlaze honek Euskal Herrian munduko txoko guztietan eragin zuzena izango duela. Aurrera egin beharra dugu, gaur apur bat atzenatu garelako elkarrizketarekin, ezoiko adierazpen hoien ostean, eta goizeko 9 eta 25 dira dagoeneko, esango dugu, ikasturte hastapenarekin bat, Euskara Bideak, Euskara Ahora kanpaina abiatu du, Euskararen ikaskuntza sustatzeko asmoarekin, 120 hasiko dira diru laguntzak eta gehiago jakiteko gurekin da, Javier Akama, Euskara Bideako zuzendaria, egunon? Kaixo, egunon. Nolako kanpaina da, Euskara Ahora, ekimen honetako laguntzak nolakoak dira? Bueno, kanpaina hau urtero egiten dugu duela 9-10 bat urte, eta horretan Nafar herritarrak animatu nahi ditugu Euskara ikasteko, eta urtez urte hobekuntza ezberdinak sartzen joan gara, eta azken urte hauetan batez ere arlo ekonomikoan zentratu gara, eta aurten berrikuntza handiena ziur aski izanen da abateko ikasleek doan edukiko dutela matrikula. Doainik ez baldin bada, ia doainik, pixka bat ari gara itxaroten aber zenbat eskaera jasotzen ditugun. Hor, aipatu da, kanpainaren aurkezpenan 5.550 matrikula laguntzen dira. Azken urtetako joera ikusita, matrikulako puruak zer egin du? Gorantz jo du, berantz, edo pareko jarraitzen du?
Bai, pandemian hor jaitsiera handi bat egon zen, baina ordutik urtero 6-7 igotzen ari da matrikula. Eta, espero dugu jauzi bat egotea ere, aurre ikusten ari garen neurri ezberdinen bitartez, jauzi bat egotea eta portzentaje hori ez mantentzea, baizik eta igotzea. Ez dugu bakarrik merkeago izatea nahi matrikula edo doakoa, baizik eta hori pizgarri izatea jende gehiago animatzeko eta hurbiltzeko euskaltegira. Esango zenuke diru laguntza izatea, ala ez izatea erabakikorra ere badela, matrikulatu ala ez matrikulatu erabakitzeko? Faktore asko daude, ez? Noski, euskaltegik esfortzu handia egiten dute Nafarroako eskualde, esango nuke Euskal Herriko, eskualde guztietan egoteko, eta hori funtsezkoa da, gertu ez baldin badukazu euskaltegia zaila izanen da, baina, bai pentsatzen dute lagungarria izan daitekela, ez? Beste faktore asko daude, eta horietan ere lan egiten ari gara, euskararen prestigioa, euskararen garrantziaren sentsibilizazioa, gauza asko daude, baina ekonomikoa zalantzari gabe horietako da. Zehazki, kanpainak bizipenak dauzka xede, nolako bizipenetan pizten da euskararen jakitun izateko beharra lan nahia? Kanpaina zentratu nahi izan dugu 4 bizipen zehatzetan, ez? Batek familia egoera batekin dauka zerikusia, beste bat soziala da, lagun kuadrilla bat elkartzen da, beste batean lan arloko aukerak agertzen dira, eta laugarrena ere arlo sozialekoa da. Eta, eguneroko kontuak dira azken finean, ez? Eta erakutsi nahi izan duguna da, ez hainbeste hau galdu dezakezu, baizik eta hau irabazi dezakezu, ez? Eta izan arlo kulturalean, arlo sozialean, arlo sozioekonomikoan, familia arloan, asko daukagu irabazteko euskararekin, euskarari esker, eta hor jarri nahi izan dugu fokoa pixkat. Baita ere, oharrean, zehaztu da eta aipatu duzu doakotasunera joatea dela helburua, bat titulua kasu, diru laguntza hauen bitartez, ikasleak zenbat ordaindu beharko luke edo nola funtzionatzen du? Hasieran matrikula aurreratu behar da eta maila gaindituz gero dirua bueltatu egiten da edo dirurik eman gabe izena eman daiteke? Bai, Nafarroan diru laguntzen legea daukagu oinarri eta halabeharrez ikasleek aurreratu behar dute matrikularen dirua eta gero itzultzen zaie parte bat. A bateko kasuan, gure aurreikuspena da matrikularen 100% itzuli ahal izango zaiela, eta beste maila guztietan 275 euro bitarte itzuli ahal izanen zaie. Gure asmoa da, noski, honek jarraipena izatea, eta datorren ikasturtean A2tik jarraitzea eta bar hurrengo urteetan. Horra aipatu duzu. Eta barkatu, baldintzen artean, erakustea klasera joan zarela, 180ko asistentzia ziurtatzea, izanen da baldintza nagusia. Ikasleek ez dute, lehenengo urtean ez dute gainditu behar. Eta posible izango litzateke noizbait demagun izena ematea eta zuzenean klasetara sartzea, ala diru laguntzen lege horrek asko baldintzatu dezake hori? Ez, arazorik gabe, noski. Bai, apuntatzea eta sartzea alde horretatik arazorik ez dago. Diru laguntzen legeak bai esaten digu, hau ezin da beka bat izan, ez? Baizik eta, diru laguntza da, ordun. Ikaslei itzuli behar zaie aurretik ordaindutakoa. Gaurkotasunarekin lotuta ere aipa genezake, Korellan aurten ezin izan dutela D ereduko klasea zabaldu, 11 familiak ala eskatu arren, ez dakit, zapore gaziko zuen baten dunek? Bai, zalantzari gabe. Nik uste dut Nafarroko gobernuan gauden departamentu eta zuzendaritza guztion bete beharra, legeak ala estatuta, eta ez bakarrik legeak, nik uste dut Nafar gizarteak ala eskatuta, bada euskararen sustapenarena, ez? Eta errastasunak
ematea, familia batzuk hori eskatzen dutenean. Eta bai, nik uste dut, bai Koreian, bai Faltsesen adibidez, erraztasun handiagoak jarri behar ditugu, departamentu guztiok hori errealitatea izateko. Eta espero dut, urrengo ikasturteari begira zailtasun horiek ez egotea. Hitz egiten dugunean Nafarroa eta Euskaraz, hor beti kazetariak beti biltzen gara bolo-bolo, hitz egiten zonifikazioaz, eta gaurko ez da salbuespena izango, eta jakin nahi dugu, Euskararen bueltan hitz egiten denean, gobernuak ordezkaritza osoa biltzen duenean, zonifikazioaz hitz egiten da, edo tabua izaten da, eztabaidarako gogoa edo prestutasuna izaten da, zeintzuk izaten dira moldeak eta nolakotasun horiek? Nire esperientziagatik gehien bat zonifikazioaz hitz egin zen gobernua osatu baino lehen, ez? Alderdi batzuk egin genuen aldarrikapen bat izan zen, eta hor batzuetan, kasu honetan PSN-entzat marra gorria izan zen, argi utzi zigun hortik ezela pasako, eta onartzen dut, hemen egin behar izan genuela alderdi batzuk, ez? Zonifikazioa gainditzeko parlamentuan gehiengoa egon behar du, eta une honetan UPNek eta PSNek parlamentuan gehiengoa daukate. Ez dut ahaztu nahi bere garaian, Podemos eta Izquierda Esquerraren aldetik ere ez zegoela jarrera positiboa horren inguruan, 2015ko legegintzaldian PSN ez zela beharrezkoa hau gainditzeko, eta hala eta guztiz ere ez genuen lortu bi alderdi hauek ez zutelako nahi izan. Baina, fokoa hor dago parlamentuan, ez? Gobernu eztabaidetan, esaten duen bezala, ez? 2023ko ekaina, uztaila, abuztuan egon zen mahai gainean, baina ordutik, ezetza jaso ondoren jarritzen dugu gure lan egiten, ez? Eta bai pentsatzen dut, mugak esartzen dituela zalantzari gabe, baina adibidezuk orain Koreiako kasua aipatu duzu, ez? Eta Koreia Nafarroako herriberan dago, eremu ez euskaldunean, euskararen legearen arabera, eta hala eta guztiz ere posible da, ez? Ikasleek, edo posible izan beharko litzateke, ikasleek, hala nahi izan ez gero familiek, D ereduan edo A ereduan euskaraz ikasi ahal izatea, ez? Eta hor, nahiz eta zonifikazioa egin, askoz gehiago egin liteke, eta askoz erraztasun gehiago jar litezke, ez? Gure kasuan, zonifikazioa ez dugu aplikatzen gure politiketan. Izatekotan, alderantziz, ez? Diskriminazio positiboa da aplikatzen duguna dirulaguntzetan edo programazioetan herriberari begira jakinda hor bereziki behar dela lana egin. Nik uste dut hori izan behar dela bidea, eta legean, egia da, Nafarroa zatituta egonda ere, eta hau penagarria iruditzen zaigu, eskubide ezberdinak egotea zure kode postalaren arabera, instituzio publikoetatik politika ezberdinak eraman daitezke aurrera euskara bultzatzeko. Baitare, hain zuzen, azken ikasturte honetan ere, musikariak ikastetxean programa igaro zen, hezkuntza sailetik euskara bidara. Jarraipena izango du programa honek 2025-2026 ikasturtean? Bai, ni iritsi nintzenean, iritsi baino, ez dakit, 2 aste lehenago, hezkuntza departamentuak iragarri zuen, ez? Bertan bere utziko zuela programa, eta argi geneukan, bai Mikel Arreik, aurreko zuzendariak, bai nik ere, programa honi oso balorazio ona ematen zitzaiola, instituto guztietatik, eta jarraipena izan behar zuela, ez? Eta, hezkuntza departamentuarekin hitzarmen bat sinatu genuen, eta ordutik, 2023tik, euskara bideak kudeatzen du, eta oso pozik gaude programarekin. Oso balorazio positiboa jasotzen ditugu, ikasleen aldetik, irakasleen aldetik, institutuara joaten diren musikariak ere pozik daude, eta gu oso pozik gaude, orduan, aurten jarraituko dugu, eta gure asmoa da, ez bakarrik jarraitzea, baizik eta gehiago zabaltzea, ez? D ereduko instituto iaia guztiak badaude, A ereduko asko daude, eta gure asmoa da, datorren urtetik aurrera, proiektu piloto baten bitartez, G ereduko, da bakarrik gaztelaniaz, ikasten duten instituto batzuetan, hori esaten duen moduan, proiektu piloto bezala sartzea, pentsatzen dugulako funtsezkoa dela, bakarrik gaztelaniaz ikasi arren, ikasle horiek ere kontaktu bat edukitzea
euskal kulturarekin eta euskal musikarekin. Hemen gure analisi mailan daude, Ekin Atorra Sagasti eta Garbine Biurrun, ez dakit, aipamen bat egin nahi ote duzuen, edo galderarik, edo iruzkinik? Bai, nik bakarrik galderatxo bat, Javi Arakamari, ez dakit hori neurtuta egongo da, noski, eta nik ez dakit, datu horiek ez dakizkit, ez ditut ezagutzen, baina hainbat zonatan Nafarroan, nahiz eta euskeraz ikasi umeak eta gazteak, gero, ematen dituzuen laguntzekin eta bar, gero, euskararen erabilera nolakoa da benetan, errealitatean, zonalde edo herri horietan, esan nahi dut, Iruñatik bera adibidez, esateko, herri beran eta. Bai, erabilera datuak basuak dira orokorrean, dentsitate gutxiko zonaldeak direlako eta zaielako. Orokorrean basuak dira. Dena den, aztertzen baldin badugu datua kontuan hartuta populazioaren ze portzentaje txikiak dakien euskara, ez dira hain datu negatiboak. Hau da, leku batzuetan euskaldunak 5%, 6% izan arren, elkarrizketak izan daitezke 3%, 4%, eta horrek esan nahi du, haiek haien artean, eta gero, analisi esain beste kuantitatibo, baizik eta kualitatiboan, nahiko argi geratzen zaigu, haiek haien artean, saiatzen direla egiten, ez? Batez ere adin batetik aurrera, batez ere 16-18 urteetatik aurrera. Denaen hori, datu orokorra basua da, ez bakarrik Iruñetik bera, Iruñan bertan ere, Iruña asko daude, eta oso plurala da, eta Iruñan datu orokorra basua izan arren, bai datu kualitatiboek erakusten digutena da, euskaldunak saiatzen garela euskaldunekin euskaraz egiten, ez? Eta horregatik adibidez, kanpaina bereziak edo, ez dakit, ez, euskaraldia bezalako kanpainak oso lagungarriak dira, gurean funtsezkoa den rol bati, ez dakit, garrantzia emateko, ez? Eta da, belarri prest rol horrena, ez? Hemen jende asko dago ulertzen duena, baina ez dena ausartzen hitz egiten, baina, kuadrilla edo talde handi xamarretan haien presentzia aktiboa euskararen alde funtsezkoa da, ez? Ulertzen dutelako eta guk euskaldunok txipa aldatzen baldin badugu eta euskaraz egiten baldin badugu haien aurrean, naiz eta haiek gaztelaniaz erantzun, portzentaje hori erabilerarena asko igoko da. Ekina? Bai, kaixo, egunon. Nire galdera litzateke ikusita, halako bideak zabaltzen dira, euskara ikasteko nolabait nahia premia duenak eduki dezan, eta babes publikoa izateko ia da, akaso diru aurreratu behar hori badela handikapa gizarte sektoreain batentzako, ez dakit horrek eraginda, zein da laguntza hauen eskabidea luzatzen duten hiritarren perfila, adina, ez dakite eragozpena dute, maila baxuko hiritarrek, hala eta guztiz ere eskaerak heltzen dira, zein da, ze puntutan daude diru laguntza publikoak, ze osasun du guzti honek, nolabait euskara ikastera erakarri, sustatu eta euskara ikasteko bidean jartzeko hiritarrak. Bai, nik esango nuke, ez dagoela eskatzaileen artean profil bat, hemen aztertzen dugu noski, adinaren arabera eta generoaren arabera, zonaldearen arabera, bai ikusten dugu, igual, diferentzia handiena izan daitekeela euskaltegien artean, euskaltegi batzuk oso serio, oso zorrotz jartzen dira honekin, eta igual haien ikasleen artean 185, 190 egiten du eskaera, eta beste kasu batzutan igual eren bat edo, baina eskatzaileen artean ez daukagu profil bat. Egia da, gero galdetu zaienean edo egin dugunean, analisi txiki bat haiekin, egia da euskaltegira hurbiltzeko orduan, bai, maila sozioekonomiko basuagokoen artean garrantzi berezia eduki dezakela doakotasuna edo iaia doakotasuna, ez? Horregatik eta une honetan, Nafarroko Parlamentuan aldatu beharko litzateken legea delako, ez? Diru laguntzen legea, hori, oztopo hori gainditzen ez dugun bitartean, aurten adibidez hartu dugun beste berrikuntza bat izanen da, diru osoa
urrengo urteko ekainean itzuli beharrean, partida bat, parte bat, ziurazki erdia edo, ja aurtengo abenduan itzuliko dugu. Bueno, badakigu partxeak direla, legea aldatu bitartean, baina gure esku dagoena egiten saiatzen gara, ez? Baina doakotasunak beraz uste duzu, iazko, ez dakit, 5.000 eskaera, ez da, diru laguntza eskaera horiek, nabarmen handitu ditzakela doakotasunak, nahia eta premia, bai? Bai, aurretik daukagun esperientzia da Eusko Jaurlaritzarena eta aberena, eta haien kasuan doakotasunarekin batera, esango nuke matrikula memoriaz ari naiz, baino hasierako mailetan asko igo zen, asko igo zela urte batetik bestera, edo pare bat urtetan, esango nuke igo zela 130%. Eta bueno, aurrerekari hori edukita, pentsa daiteke hemen ere eragina izanen duela. Noski guk gauzak ongi egin behar ditugu, eta ongi iragarri behar dugu, eta erraztasunak eman, baina aurrekari hori, bueno, pues, baikorra, ez dakit ez, aurreko horrek baikorra izateko argudioa ematen digu. Javi Arakama, guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko goiz honetan gurean izateagatik. Mila esker zuei, agur. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak, horregatik gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Informazioaren aria, naiz irratian. Aurre ikuspen guztien arabera, François Bayruren gobernua bertan bera geldituko da gaur. Asamblea Nazionalak lehen ministro frantsesak eskatutako konfiantza mozioa bozkatuko du, honek 54 milioi euroko murrizketak iragarri ostean. Sesioa arratsaldeko 3:00 hasiko da. Lehen ministroaren lehen hitzartzearen ostean alderdien txanda helduko da eta bozketa hasi aurretik Bayruk hitza hartu duten taldei erantzungo die. Dagoeneko alderdi sozialistak, Frantzia intsumituak eta Rassemblement National alderdi ultraeskuindarrak konfiantza mozioaren aurkako botoa iragarri dute. Gehiengoa izango dute honen bestez Bayru eta bere gobernua botatzeko. Hala ere berritasuna Les Republicans taldeak osatzen duen eskuin errepublikanoa talde parlamentariotik dator. Laurent Wauquiez taldeko buruak boto askatasuna iragarri du. Ils auront une liberté de vote. Et je vais vous expliquer pourquoi. Depuis le début, dès que François Bayrou a annoncé ce vote de confiance, j'ai indiqué tout de suite qu'il n'y aurait pas de chèque en blanc des députés républicains. Et que pour nous, c'était important que soit écoutée la voix de la France qui travaille et corriger des choses qui ne nous semblaient pas bonnes. François Bayruk konfiantza mozioa galtzen badu, Emmanuel Macronek bi aukera dauzka. Lehen ministro berria hautatzea, ala hauteskunde legislatiboak deitzea, oraingoz lehen aukerak du pisu gehien. Laurent Wauquiez eskuindarrak Xavier Bertrand Sarkozyren ministro oia proposatu du lehen ministro izan dadin. Sozialistek kohabitazioa aldarrikatu dute parlamentuak hartuko lituzken erabakiak indartuz. Olivier Faure alderdi sozialistako idazkari nagusia da. Je veux un gouvernement de gauche qui est un gouvernement de cohabitation, qui ensuite se passe devant le Parlement, et c'est le Parlement qui dispose. Goizeko 10:00 gutxi, agurtuko dugu Garbine Biurrun eta galdetuko dugu aipagai honi buruz, ekine amaieratik hasita, ez dakit, aurre ikusten duzu sozialistek zuzenduriko gobernu bat, aukerarik bada honetarako? Ia esan da ez naiz ausartzen ni hemen kristalezko bolarik ateratzera, ze egia da gainera, behar baino askoz ere gutxiago edaten dugula, Frantziako aktualitateaz, eta horrere beti makal aritzen gara. Ez dakit, nik uste dute badela, nolabait
demokrazia zentralista, jakobinoa nahi duzuna, gabeziak izango dituena, baina bada joko demokratiko baten ondorio ere, eta ni behintzat halakoetan beti geratzen ez ala begira, zenolako diferentziak antzematen ditudan Euskal Administrazioen joko zelaiak ez da, Ipar Euskal Herriari dagokionean eta Hego Euskal Herriari dagokionean. Uste dut gehiago begiratu beharko geniokela eta gehiago jakin beharko genukeela eta informazio zerbitzuak ere horretan indartxoago beharko genituzkela jabetzeko ze puntutan dauden joko hauek eta zenolako eragina izango duten gure egunerokoan, ezta? Eta lehen aipatutako puntu hori, horrekin akaso kazkagortzen naiz, baina deigarria iruditzen zait, nola dugun normalizatuta, ez? Hego Euskal Herrian monarkiapean dagoen gobernu bat, gaur bertan zorionez neurri beharrezko batzuk eraginkorrak ezakite iragarri dituenak Moncloatik, baina beti ere Espainiar monarkiaren menpean dagoen estatu bateko gobernuko esan dezagun lehen ministro, ezta? Ikusten da alakoetan. Frantzia eta Espainia alderatuta, ze puntutan dagoen Hego Euskal Herria, ez, kasu honetan. Eta zer gertatuko den, sozialistek izango duten aukera hori, ez naiz ausartzen, ez naiz behar bezain aditu eta ez dut hankarik sartu nahi. Itxaron beharko dugu, eta bazpare... Itxarongo dugu, hori da. Hobeto patxada sartzea, baina bestelako elementu bat ere aipatu genezake, ze biziki aipatu izan den elementua izan dena da, 54.000 milioi euroko murrizketa horiek, ostera alderdi sozialistak esan du prestutasuna baduela negoziaketarako, eta gutxienez 22.000 milioi euroko murrizketak egin beharko direla, mantra bat ere bada, aipatzen duena onkizate sistema ezin dela bere horretan mantendu, aipatzen da barne produktu gordinaren bueltan zenbateko zorra duen estatu frantsesak, baina aztu egin zaigu akaso iragarri ziren gastu areagotze horiek arlo militarrean, hauek azken aldian gutxiago aipatzen ari dira, Egiarizor. Bai, eta ez da aztu behar, kasu horretan gainera, Frantziak historikoki duen pisu militarra. Ia da, akaso azken asteetan ez dela nabarmen izan, baina Ukrainako aferan esate baterako eta Europar Batasunaren egoera aintzat hartuta, bada potentzia militar garrantzitsu bat, ziur gainera, akaso lehen lerroetan ikusiko ez ditugun jarduerak dituena, baina Frantzia estatu bada imperialista edo kolonialista tradizioz, eta garaiak garai jarduera horiek egokitu egiten dira, baita militarki ere, bai kontrol ekonomiko eta ustiapen guneak aintzat hartuta, eta horretan Afrika adibide garbia da, ezta? Uste dute puntu garrantzitsua dela, eta beltza baita ere, historikoki, txanponaren bestaldean ere eskubide sozial eta langileen ongizatean aitzindari ere izan delako, ez du gaztuko, Errepublika azken batean balio hoien baitan ere garatu dela, beraz, baditu txamponaren bi alde horiek, eta oreka zail horretan ikusteke, gertatzen ari den guztiarekin ere zenolako eragina izango duen, ezta? Uste dut, gertutik jarraitzeko afera badela, gugan ere eragina izango duelako zalantzari gabe. Goizeko 10 gutxi direla, azkeneko aipagaia ere helduko dugu, ELA sindikatuak ez duelako parte hartuko. Eusko Jaurlaritzak eskola segregazioaren aurka abiaraziko duen foroan, LAB sindikatuak salatu du, hedabideen bidez izan duela hezkuntza sailak hasiko duen prozeduraren berri, hala ere foroaren lehen bileran parte hartuko du, astelehen honetan bertan. Esan du administrazioa neurri zehatzik gabeko eztabaidak abiarazten ari dela eta segregazioaren auzia bideratze aldera oso bestelako neurriak hartu behar direla aldaketa estrukturalak eskatu ditu. Horiek, iraganden ostiralean ELA sindikatuak esandakoak eta gehiago jakin nahi dugunez, gurekin da, Miren Zubizarreta ELA sindikatuko hezkuntza arduraduna, eguna hon? Eguna hon, bai. Bueno, lehen albistea edo lehen puntu esanguratxo horixe bera izan da, ELAk ez duela parte hartuko foro honetan, nolatan?
Bueno, lehenik eta behin, bai, nahi dut azpimarratu, guretzat ere, oso agerikoa den bezala, segregazioaren auzia, eskola segregazioaren auzia, ikasle ekitatearen auzia, gaur egun EAE mailan, gure hezkuntza sistemak daukan arazo nagusienetako bat dela, hori partekatzen dugu, eta hor uste dut, ados gaudela, gaur-gaurkoz behintzat, Jaurlaritzari kostatu bazaio ere onartzea, honetan, ezta? Behin hau esan da, segregazioari aurre egiteko, itunerako mahai honen deialdiari dagokionez, guk uste duguna da, honi aurre egiteko, segregazioaren auziari aurre egiteko, ikasleen ekitatea lortzeko eta kohesio soziala bermatzeko ere, gure hezkuntza sistemak sakoneko aldaketak behar dituela, ez? Nagusiki 3 eremutan nahi baduzu gero sakonduko dugu gehiago, nagusiki 3 eremutan izan beharko lituzke aldaketa sakonak, eta ikusten duguna da, Jaurlaritzak uko egin diela aldaketa sakon horiek gauzatu ahal izateko baldintzak eta zorua ezartzeari, ezta? Eta uko egin dio 2023an onartu zen hezkuntza legearekin alde batetik, eta bestetik, gure ustez pasaden udaberrian hezkuntza publikoko grebei amaiera emateko sinatu zen akordioarekin, ezta? Izan ere, oinarri hauekin ezinezkoa dela iruditzen zaigu benetan segregazioari aurre egitea, zeuko egiten dio sakoneko aldaketak edo aldaketa estruktural horiek beharrezkoak izango liratekeenak gauzatzeari, ezta? Muga bat jartzen die bi arau hauekin. Horre aipatu dugu, baita ere lab sindikatuak adierazi duela hedabideetatik izan duela foraren berri, ez dakit zuen kasuan ala izan da, jaso duzu gonbidapen zuzenik edo hedabideetatik jakin duzue? Guk jaso dugu deialdia jaso dugu, uste dut labek ere deialdia jaso duela, baina bai aipagarria da, ez dakigula zeintzuk diren deialdi horren, mahai honen eta foro honen ingurua barrak, ez? Alde batetik ez dakigu nor dagoen gonbidatuta daudenek nor ordezkatzen duten, eta barrez, entzun genduen sailburua komunikabideetan, 50 edo 54 pertsonak parte hartuko zutela esaten. Baina, klaro, gaur egun hezkuntza sisteman 54 eragile ez daude. Ez dakigu nork hartuko duen parte, ez dakigu zeintzuk diren helburuak, zein den jarraituko den metodologia, beraz, hori bera ere bada salagarria, ez? Izan ere, askotan mahai hauek, eta osasun itunarekin ikusi berri dugu, ez? Nola erabiltzen diren mahai hauek, ez? Jaurlaritzak badirudi, daukala asmoa mahai hauek edo foro hauek edo, sortzeko, nolabait, eta parte hartzaileak, direnak direla ere, erabiltzeko nolabait foro hauek eta mahai hauek, Jaurlaritzak berak hartzen dituen erabakiak, zilegitasuna emateko eta legitimatzeko, ez? Benetako neurririk hartu gabe, bai barkatu. Lasai, ez kezkatu. Aipatu duzu baitare egun hezkuntzak bizi duen arazorik larrienetako bat ere badela ikasleen arteko segregazioa, zergaitikan? Kaixo? Bai? Entzuna duzu bat? Bai? Ez moztu egin da momentu batean, barkatu. Bai, barkatu, galdetzen genuen, ea nolatan den, ea ela sindikatuak zergaitik jo duen segregazioa arazorik larritzat, arazo larrienentzat. Guk uste dugulako, ela klase sindikatu bezala, uste duena da, ikaskuntza prozesuak, hezkuntza prozesuak eta hezkuntza sistemak, herri batean, baduela helburu bezala, kohesio soziala lortzea eta ikasleen arteko ekitatea lortzea, ezta? Eta horretarako, ikasle zaurgarri eta ikasle ez zaurgarrien arteko banaketa orekatuaz gain, hartu behar dira neurriak baita ere ikasleen arteko ekitate hori eta kohesio soziala bultzatzeko, ezta? Eta horretara bideratu egon behar du hezkuntza sistema batek, ezta? Horregatik, uste dugu gaur egun ikasleen arteko ekitatea eta segregazioaren ikasle zaurgarri eta ez zaurgarrien arteko datuek adierazten duten bezala dagoen banaketa horrekin nekez lor daitezkeela helburu hauek, ez? Eta behar dituela
bueno, hori bultzatzeko neurriak, ez? Esaterako, eremu pedagogikoan uste dugu euskarazko murgiltze eredua ezarri behar dela, bai edo bai, ikasle guztiek bi hizkuntza ofizialak ezagutzeko aukera izan dezaten. Hori da, kohesiorako eta ikasleen arteko ekitatea lortzeko neurri ezinbesteko bat gure ustez. Eta adibidez, azken hezkuntza legean, horri uko egin zaio Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Edo adibidez, baliabideen eremuan, beharrezkoa da klaustro, irakasle eta hezkuntzako gainerako profesional egonkorrak izatea, ekipo egonkorrak izatea. Momentu honetan izan dira ikasturte hasierako esleipenak eta ikusi dugu gaur egun ikasturte osorako postu bat lortu dutela 8.300 irakasletik gora. Beraz, oraindik 8.300 behin-behineko irakasle ditugu ikasturte osorako lanpostuak lortzen dituztenak. Oda, hori baino estrukturalago ez dakit dagoen zerbait eta eztabaidatu daitekeen. Eta, klaro, ez da posible egonkortasunik gabe ikasleen arteko ekitate hori, zaurgarri eta ez zaurgarrien arteko aukera berdintasun hori, ez bermatzea, ezta? Adibide bat jartzearren. Eta jakine dugu, baita ere, zeintzuk dira segregazioa areagotzen duten faktoreak? Alde batetik, iruditzen zaigu aipatu ditugun eremu pedagogikoko gai hauek, murgiltze eredua, erabat ezarria ez egotea gure hezkuntza sisteman, elementuetako bat dela adibidez, ez? Edo, sare banaketa, egungo sare banaketak ere, uste dugu, albideratzen dituela mekanismo batzuk, segregazioa areagotzeko, ez? Eta horregatik planteatzen genuen guk hezkuntza legearen eztabaidan, egungo sare banaketa horretan publiko itundu eta erabat pribatua den egungo sare banaketa horretan oinarritutako sistema gainditu egin beharko genukeela eta erabat publikoa izango litzatekeen sistema propio batera joan beharko ginatekela eta horretarako bide horri bat ezarri beharko litzatekela, ez? Baina, esan dugun bezala, azkenean onartu zen hezkuntza lege hori, gogoratu behar dugu baita ere, eragile sindikal bakar baten babesik izan ez zuen hezkuntza legea izan zela, eta, arko politikoan ere, EAJ eta alderdi sozialistaren babesarekin bakarreko onartutako lege bat izan zala, ez? Xetasun guzti hauekin gelditzen gera, Miren Zubizarreta, ELA sindikatuko hezkuntza arduraduna. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta minutua besterik ez zaigunez gelditzen, aurre esateko tenoreare, ekin aterra sagastirentzat, eskerrik asko gurera gerturatzatik goizontan. Estropadak ez ditugu aipatu, baina interesgarri datorren igandeari begirakoak eta plazer bat, beste behin ere. Berdin, ondo segi. Ondo izan, aio. Jarraitu Naiz irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan. Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko orriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia sare sozialetan. Goizeko 10 dira eta azken orduari jarraiki, hemen dugu gurekin, Iraia Kamra, egunon. Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek 9 neurri iragarri ditu gaur goizean, Gazako genozidioa salatzeko eta Israelen aurkako presioa areagotzeko helburuarekin. Neurri nagusien artean dago Israelera armak saltzeko eta erosteko